Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon berriro ere Durangoko azokatik hementxe gaude txoko ederronetan, ezagun eta ez ezagun guztiak agurtu nahian hau komeriak. Lehenengo eguna gaindituta, ozen esan dezakegu eztanda egin duela azokak. Pasaden urteko sistema gazi gozoaren ostean, hau bai, bada ezagutzen dugun festa. Jendetza dago hemen, landako gunean. Beraz badakizue, etorri, gozatu, entzun, irakurri, erosi, baina kontu zibili eta errespetuz jokatu, asko gara eta. Harrapaturik adar lotuen artean, barre txikien auskortasuna, zoriona da funtsean, barre txikien auskortasuna, zoriona da funtsean. Zubien musuen zubi bilakatuz harremana, itxatxirika. Gaur egitaro potoloa dugu, pilotaren taupada orkestu dute Aritz Arrizabalaga eta Asier Martínez de la Perak, Estitxu Fernandez eta Erika Lagomak aldiz, ume, eta horrela, egun uztia. Ines Osenagak, Piztiak taldeak, Rodeok eta Bilakak kontzertuak eskaini dituzte dagoeneko ahotsenean. Eta oraintxe bertan kantuan ariko dira Neomak taldeko neskak. Gu hementxe gaude eta ezin izan gara gerturatu, baina ziur naiz sekulako kontzertu eskaintzen ari direla. Uste dut gerturatuta ere, ikaragarrizko iara zegoela bertan. Elkarrekin lehiatzen, ikusi nahi gaituzte baina, aurkari izateko, ez igintuzten baina, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino. Objektu desiratu, eder esaneko perfektu, baina bestik ez gara, desiratu sujetu. Ezin egitaro guztia ipatu luzea baita Gerediaga elkarteak antolatutako planen zerrenda, baina Durangoko azokaren webgunean informazio guztia topatuko duzue txukun, egunez egun, gunez gune, eginkizunez eginkizun, dena. Eta gaur liburu aurkezpen, kontzertu eta solasaldiez gain beste plan bat gehitu behar diogu egunari. Kandelei putz egintzearena. Izan ere gaur Durangoko alkatearen urtebetetze eguna da. Gaurko egunez jaio zen Irma Garrastatxu Urbaneja, euskal kazetari eta politikaria. Durangoko alkate bilakatu zen 2019ko udal hauteskundeen ondoren. Jaieguna Durangoko azoka eta urtebetetzea, ospakizun irukoitza, haze arriskua duen horrek. Azerresaka. Gurutzatzen direnean, une berean kanpoko hotxak, barne hotxak, gurutzatzen direnean, gurutzatzen direnean. Ba ez da bakarra, gaurko egunez jaio zen Mirari Martiarena iraola, umoregile, gidoigile eta kazetaria azken aldian, luze edo motz ikuskizunarekin burubelarri dabilena Idoia Torregarairekin batera, eta badakit gainera kezkatu xamar dabilela, ea gorpuan ondabilen hemen Durangoko azokan, gero kontatuko dizuegu.
Gaur goizan gainera eskaini dute luze edo motz San Agustin kulturgunean. Eta berriro egingo dute arratsaleko 5:00 eta 7:00. Eta sekulako ardura egokitu zaie, bukatu da izeneko amaiera ekitaldia egingo baitute ekitaldi honetan, Durangoko azokan zehar jasotako gertakizun nabarmenen laburpena egingo dute humorez, noski. Tira berari ere zorionak, mirari. Zorionak. Entzuna zazu bota hauek ibiltzeko egin izan dira oraindik sentitzen du berriz gaudela iraganan lotxoz eraman gaituztela plazaren erdira iritsi da unea urrezko kaiola usteko Ni hemen ari naiz efemeridei begira eta uste dut ez dagoela Durangorekin lotura gehiago. Ez? Bai, hementxe dago bat, baina pixkat izkutuan zegoen, begira entzun. Gaurko egunez jaio zen Luisio Fernandez, kazetari, informatikazale, idazle eta blogari gipuzkoarra. Interneten euskaraz eduki zabalak sortzeko aitzindari eta eragile nagusietako bat. Kode Syntax enpresaren sortzaileetako bat ere izan zen eta 2000 urteaz geroztik han bertan lan egiten du. Eta Kode Syntaxek atzo Durangoko azokan API aplikazioa aurkeztu zuen. Eskuko telefonoaren bidez itanoa ikasteko aplikazioa. Ezkutuko lotura zen hori bai, Hori bai, ni gehiago zorabiatu naiz beste bat topatzen begira. Gaurko egunez jaio zen Nicki Minaj, Trinidad eta Tobagon. Nicki Minaj Durangoko azokara etorri da? Ez esan, kolaborazio bat egingo du Zetakekoekin? Ez neska, bira, nolaten etorriko da Minaj Durangora, Baina Nicki rap abeslari ospetsuenetako bat da. Eta rapak pixu handia du Durangoko azoka honetan. Bengo eta Ode izango ditu adibidez ahotsenean. Hainbeste rapero matxitota bero ikusten ditut egunero Ero bilakatzeraino eta nilaino baten oraino bizi naiz edo Jokoan niki nahi bada edo errukiz eta edukizero Hauen nuen espero horren ipargutita hainbeste ego horroka astea Uste dut lotura ederrak egin ditugula. Azkenekoa falta zaigu, Gaurko egunez, kulturaren mundu aztoratu zuen hilketa bat gertatu zen. 1980ko abenduaren 8ko goizean, Mark David Chapman jarraitzaile eroak errebolber batekin John Lennon tirokatu eta akabatu egin zuen. Eta gaur, beste heriotza lazgarri bat gertatuko da Landako gunea. Etzi duzu esan. Egun ondo izola guztioi, Euskal Herriak atsegabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin. Joan zaitezte mendik, Ez ditut kuskuseroak nahi. Gaur estrainatuko dugu Labanka da, gure misteriozko podcasta. Eta nahiko urduri gaude. Tira, urduritasunak kanpora, Gu astera goaz eta. Ongi etorri Durangoko azokara. Abenduak 8 ditu gaur eta osteguna da euria, hotza eta jendetza. Horixe Durangoko errezeta. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Ze guapoa Goiuri Ezeiza dantzan koleta egiten duen bitartean. Zuekin, Jaun Andreo, Koiana Maritorenak, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuekin koleta estreinatzen duen Goiuri Ezeizarandea. Arratsaldeon. Koleta eta resaka? Ez. Bakarrik koleta? Bakarrik koleta. Uixu errazkin, bakarrik koleta? Edo bakarrik resaka? Ui, ez dugu entzuten. Ez dugu entzuten, uxu. Ez. Misterioa.
Uxue, bakarrik koleta edo koleta eta resaka? Ui, ez dut aitzen, uxue. Koleta edo resaka, uxue. Resaka. Izketan ari zoizen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 486 garrena du, arratsaldeak 4:10 abenduak 8, eta gu hemen dagoeneko mailan etxerita 5 asko izango gara gaur, egunero bezala, baina gehiago dira Durangoko azokan dabiltzenak. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete. Soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora gure begiradan. Orain arte ez dut aurkitu, abagunderik honen. Maite dute egin bardiegu tarte bigarren kafea abiatzeko, eta Oiana Maritorenak enberi eskatuko digu berak bota dezan Maite duten artean lehena. Oiana, zin da? Ba, begira, justu abesti hau jarri duzu gainera, eta bidean entorrela, lanetik etorren naiz eta bakarrin entorren, ez? Eta esaten, naizte ondo Durangora. Eta gero ona etorri eta ikusi ditut, nire ikasle batzuk bere gurasoekin. Eta esan dut, ze polita gurasoek, beraien seme alabak ja txikitatik ekartzea horrelako lekuetara, ikus dezatela zer den euskal kultura, usaindu ditzatela liburu horiek, entzun ditzatela, ikus ditzatela ere egileak, abeslariak, eta justu batek aipatu dit, abesti honen egilearekin sinadura lortu dutela, eta orduan oso politia irutze zait, eta maite ditut guraso horiek txikitatik hortxe daudena, gainera batek aitortu du bere alabaritzaiola irakurtzea gustatzen baino, liburutxo bat hartu diola, horrela pixkat animatzen den, eta politia irutu zait ikustea. Goiuri, azokako orain txiriki ditu ateak? Ez. Baina badirudi? Bai, orduaren gatik. Bai, dan badarrepende mundu guztia barrura. Ikusi dute sareetan bigarren kafeko streamina hasi dela, eta esan dute, bagoaz. Arratsaldeon guztioi, Bai, zuei ere bai. Hainbeste urteetan. Zein zure maite dut, Goiuri? Nik maite dut Durangoko azokako langileek daukaten jertxe gorri hori. Ze guapoa, Super politia iruditzen zait, atzean jartzen du Durangoko azoka, aurrean ere bai txikiagoan, eta boltsikoa dauka, aurretik oso garrantzitsua izaten da, boltsikoa daukitzen. Eta hemendik deialdi bat egin nahi dut, Gerediagako elkarteari, soberan baten bat balin badaukazue, gustora hartuko nuke bat. Igual kontzeptu izango zen, Gerediagako jendeari adi da jertxe hori nahi dugu. Baina txiste bat malo! Txarra! Inigo 5 minutu lagunik gabe! Eramango dudala. Nere maite dut asko dauzkat gaur, baina maite dutena, bazkaltzen ibili galera hemen bokaio bat eta maionesa zeukan, eta hemen bizarrean maionesa pilatzen da serbietarik ez. Eta pasada Pegi lekuna lankidea. Eta Pegi, ez duzu klines bat izango? Eta esan dit, ez, baina lortuko dizu segituan, honegin. Eta 30 segundutora bueltatu da klines batekin, eta bizitza salbatu, ez baino. Hola, atxaldea pixka salbatu dit. Eta gainontzeko maite dutak gerorak utziko ditugu, baina dagoeneko gure bi gonbidatuei euren maite duta galdetu behar diegu. Zein da zuen maite duta? Uxue, zu hasiko zara? Esango dut liburuak. Maite ditut liburuak. Nire txistea txarra za, baina zure maite duta oso originala. Ez originala. Bai, eske ez naiz bat ere originala. Esango dut Harry Potter eta horrekin agian salbatuko dut. Harry Potter. Arit, zure maite duta zein da, arratsaldeon? Ez daki ba? Oain orkatza bezala nago, bakizu, agertzen da nien autoa eta oidan egin momentua. Orduan, autoa desargetzen den. Autoa desargetzen badin bada, ongi. Oida maite duena. Orkatza autoari begira, dabil. Ze ona. Bakantua bukatu da eta maite duten tarteare bai, bigarren kafean zarete eta guk abiatu behar dugu gaurko, saioa, nola bai bintzat. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
urte pare bat ez garela gegoten, udaberrixe izoztu zanetik, beste batek... Gure txokontatik lanean ari ginela, lagun bat etorri da kaixo esatera, gaur goizean. Askotan Twitch bidez jarraitzen gaituen lagun bat. Bai, gaur Marko etorri da bisitan. Mark Arpax, Marko, marrazkilari bordelesa. Uztaritzeko bere tailerretik komiki ugari sortzen ditu. Tartean, azoka honetan eskuragarri dagoen Anakopek liburua. Aritz Larragetak idatzea. Zazen garen iegen, zue ikusten dut, zure begitzetan, bizotzak ez dugu zurrik ezaten. Liburuko protagonistek, Uxuek eta Jokinek, Moskuko kaleetan arriskuari aurre egin beharko diote. Norbait dute segika. Eta liburuetan agertzen dena egia izaten denez, Markok azokatik alde egin behar izan du, agian matrioska bat lapurtuta edo. Beraz, ez da gurera etorriko galderak erantzutera, baina eskerrak, Aritz Larragetak eta Uxu Errazkinek gonbidapena onartu duten. Ez dio aukera ondirik utzi Juri. Ez? Ez dut izan dela, bai ala bai. Ez da gonbidapena izan? Bai, baina ez da egite, laban bat eskuan bazindoaz bezala, holaxe izan da. Derrigortuta zaudete hemen? Hombre, nik ez nekien deus. Osea, heldu naizenean estanea errandite Uxuek, guaineto joango gait, irratia eta enekin deus, eta holan bote pronton. Bueno, baina super jatorrak ea, Bai, biztan da. Bueno, hori nik uste aritzek badakila dagoeneko. Bai, jakin. Bada ez. Bai, bazpada bineon Marko junda. Tani hemen. Nik esaia banarre, bitxotzaken gainetik esaiagoa dau. Alkoholak leizoak zabaltzen hasi da, imanak elkarren ganak urbiltzen doaz. Lehenengo galdera da nahi eta nahi ez egin barrekoa. Ze muztoa Durangoko azokan? Nei? Bai. Edo Uxueri, ni aldi berri naiz eta, bueno, pixkat ikusi dute hemen dagoen jendetza. Lehen erraten zenuten ez da nola ekartze dituzten batzuek seme alabak txiki-txikitatik. Hoi egin dut nik gaur, baina ni naiz hemen lehenengo aldiz. Sasan nire gurasoek ez ninduten inoiz ikarri. Eta netzako sorpresan dira, jendetza, jende uholdea, bueno, ez dute aurretik inoiz ikusi olako girorik euskal kulturaren inguruan, orduan pozgarria, polita, baina aldi berean ere, batzutan iruditzen zede gehiagitxo dela, baina nongi da, bai. Baina hau da bingon, linea edo bingo kantatzea bezala, zure lehenengo azokara idazle bezala etorri zara? Beira. Ez dira asko izango, egoera horretan daudenak, nik uste. Idazle asko elkarrizketatu ditugu, baina askok esan digute, txikitatik ezagutzen du Durango, gurasoekin etortzen nintzen, edo kuadriakoekin juerga egitera. Aurreneko aldia, gurasoak erdaldunak, bibiak eta ez duten inoiz ikarri, Iruñekoa naiz, orduan gertu ere zaigu geratzen, eta gaztaroan ere ez zaitukatu, orduan. Uxuek gomendiorik eman dizu? Hemen ibiltzeko? Bai. Ba, ez. Gaina, abisatu gabe karri nago gona, orduan zer esan dizu. Hori da formula, abisatu gabe. Esan behar nizun, orain da unea gomendio bat emateko. Bai, otoi. Eske nirea bigarren urtea da. Ja bigarrena ez da lehenengoa? Ja, baina azkoa oso arraro izan zen pandemiarekin. Bigarren urtea, baina azokako jabe amaten duia Uxu Errazkinek, Erein argitaletxeak hartu du ezker banda. Bai, jendea etortzen da galdezka bere, Uxue bagizu, Uxuen ondagoen, kaso egitera joan nahi dugu, ez dakize. Hori asmatu duzu oraintxe bertan. Ez, hori egia da. Bueno, ez tokit. Goiurik esaten duena. Aizue, bigarren eguna du azokak, liburu sinak eta lanetan ibili dira gaur asko, tartean Marko bera, abandonatu gaitu, baina Marko hemendik besarka handi bat entzuten ari baldin bazara, behintzat kaso egitera etorri da, torpeia jarri diogu, denbora askoz, uinetako edo sistema virtualen lagun izan dugun horri. Baina, nola doa azoko orain arte, Uxue, bi egun, diru kontutaz ez dizugu galdetuko, baina behintzat mugimendua badago, saltsa badago, gustora zaudete? Bai, ni oso gustora eta gainera, atzo ikasle egunarekin, niretzat izan zen nahiko politaz, iaz ez genuen hori izan, eta jendea batez ere umeak eta gaztetxoak ikustea maskarillari gabe, eta behintzate haiekin hitz egin edo liburua gomendatu, eta nahiko polita izan zen giroa, eta gaurkoa ere bai, baina gaurkoa izaten ari da, goizetik, oso potentea. Ikusten da, streaming bidez jarraitzen gaituztenek ere ikusiko dute,
azoka dagoela, hori, lepo eta hasieran aipatzen genuen, ez? Pixka bat etorri behar dela kontuz eta errespetuz eta pazientziarekin, hainbeste jende dago, agian ostikoren bat jaso dezakezula. Zuek hobeto zaudete estanaren barruan, hor behintzat babestuta egoten zarete. Eta eroso. Atzo baino erosogo? Ez. Atzo bezala. Bale. Badezpada galdetu behar nuen. Baina nik liburuari buruzko galdera bat egin nahi dut. Ikusi ditut ume batzuk liburua eskutan, Anakopek liburuarekin eskutan, eta galdetu nahi nuen, entzulei esateko, ze adin tarterako den gomendagarria liburua? Bueno, hor pixkat neurri baten argitaletxek ere markatzeu, eta editoreak baki eta hori oso ongi neurtzen. Nik baneukan 10 urteko ume bat buruan, hain justo 10 urteko aritzen neukan buruan, eta horrelako zezer nekan pentsauta eta horri bideratuta zen. Baina, tarte handiagoare hartzen alda, igual gaztetxoagoek ere irakurtzen aldute, 8 urtetik aurrea, igual, 9. Irudiak baditu, lehen esan dugu, Markok egin ditu, ez ditu askotxo ere, baina nik uste bere aritzen idazteko modua oso dinamikoa da, eta erraz jarraitzen da, oso bisuala da testuarekin, eta nik uste erraz, esango nuke 8tik, 9 urtetik aurrera ere irakurtzeko moduan daudela gazteak, ez? Irakurzaleak badira behintzat, ez? Irakurtzeko ohitura baldin badute, badin tarte horretatik bai. Beraz 10 urteko aritz gustora geratu da? Erran nuke baietz, bilatzen zuen liburu hori oain dela urte asko, eta oain irakurri dula gustora geratu da, nik uste. Gainera, nahiko bitxia da nola sortu zen hau guztia, ze nik aritz Twitterren ezagutu nuen ez da sortu. Gogoratzen dugu historia hori, kontatu dugu gainera, baina kontatu berriro xue. Twitterren ezagutu nuen eta banekien idazten zuela, baina helduentzat idazten zituen ipuinak, eta uste dut bat bidali zen idala, ez, ipuin bat. Eta hala ere ni tematu nintzen, eta esan nion WhatsAppez nahi nuela zerbait egin, gaztetxoentzat bilduma bat sortu, eta berari pasa nion marroia, ze oso zaila da zerotik bilduma bat sortzea, pertsonaia potenteak behar dituzu, abenturaren nahi genuen, misterioa pixka bat tartekatu, eta eskatera zaio, bikain. Barkatu Goiuri. Ez oian. Ni izan naiz bai. Ez nik aipatu nahi nun, lehen aipatu ditudan umetxoiek bere gurasoekin etorri diren hoiek, eraman dute zure liburua, eta gero beste bate bazeraman ere 7G udalekuak. Beraz, esan dut, bira, hementxo ditugu, justu maten duzuen estanean hortxe ondiela. Bai. Anakopek liburuan misterio bat dago, misterio batekin hasten da, eta gaur beste misterio bat esainatuko dugu, La Bankada podcasta, misteriozko podcasta, tartean Uxuek idatzia eta Uxueren parte hartzearekin, Uxue zegertatzen zaizu misterioarekin? Ni naiz misterioaren oso jarraitzailea, txikitatik gainera Agatha Christieren liburuak irakurtzen nituen eta oso gusto gara gainera, eta bai, genero hori gustoko du, novela beltza, poliziakoa, eta bai, nik uste helduentzat hori saiatzen naiz behintzat orain editorea naizela hori ematen jendeari, eta gaztetxoei ere iruditzen zait genero polita dela, adibidez irakurtzen hasteko eta zaletasun hori egiteko. Gero Fito Rodriguez elkarrizketatuko dugu, bere liburuan, Nararen esanetan liburuan aipatzen du ezin dela irakurtzaletasuna, ezin dela gorrototik irakurri. Ezin zaiola inorri derrigortu liburu bat irakurtzea, ze irakurtzaletasuna soilik sortu daiteke maitasunetik. Beraz, irakur dezala bakoitzak nahi duena, eta orain aipatu duzun hau, ezagit hori etorri zait burura, ze batzutan egoten da misterioarekin, ez? Soilik irakurtzen dituzu, ezagit, misteriozko novelak, edo thrillerrak, edo novela beltza, eta pixke bat gutxietxi egiten da, baina, sekulako liburuak daude, eta genero polita da behintzat literaturaren munduan abiatzeko, ezta? Oso ados Goiuri. Ze ondo, ados gaude!
nik eren mikroa itxi dut, zarat asko dago gaur Durangon, eta hemen nabil mikroak itxi eta iriki olagarraren moduan. Baina, aritz, Uxue, bihoi 1000 esker gurrero horbiltzeagatik, agurtuko zaituztegu, ze jende mordua pasako da, eta gainera, Uxue Errazkinekin badaukagu, ez da egitu oso zergatik, baina, solako linea direkta. Uxue, etorri pixkate, kontatuko iguzu zerbait, Uxue, zerbeza hartuko dugu, Uxue, gomendatuko iguzu liburuat, Uxue. Así que, kaka maten jarraituko duguna betan. Oso ongiru ditzen zait. Azkeneko gauzatxe bat. Bai. Zuk uste duzu ereinetik esango dizutela Twitter kontua izteko, ezin dutela ja liburu gehiago argitaratu, eta iazta Uxue mesedez? Eske Twitter da nire lan tresna, ezin dute itxi. Zen niri, iturria bestela, itxiko diat, eta idazleak nondik aterako ditut, eske ez dakit. Vale, eta hau bai azkeneko galdera. Aritz, Uxue kondo tratatzen zaitu? Primeran. Ya está. Uxue, badakizu atzo nora izeneko 10 urteko idazle bati opari bat egin geniola. Bai. Eta opari hori zu zarela. Lazotxo bat jarriko dizugu. Vale. Eskerrik asko bikote, aurrera goaz. Aio! Eskerrik asko. Esker. Durangoko azoka denok lotzen dugu musikarekin eta liburuekin. Bai, euskal liburu eta disko azoka da izatez. Baina beste arte disiplinentzat ere badu bere tartea. Eta tira gaur osteguna da, eta ni hemenago beraz nik ere hori pixka bat aprobetxatu nahi nuen. Asteburuan zehar ze emanaldi ikusteko aukera egongo den Euskal Herriko txokoetatik ez dugu gaurkoan aipatuko, baina kuskusia dezakezue emanaldi asko topatuko dituzuelako. Baina gaur Durangon gaude, eta Durangon gaur ikusgai egon diren bi antzezlanetako protagonistak ekarriko dizkizuet. 3 emanaldi izango dira gaurkoan, hemen Durangon azokan, baina hauetako batzuk izan ditugunez, Mirari, lehen aipatu dugun Mirari izan genuen, luze eta motz lanaren inguruan, eta bere ibilbideari buruz hausnarketan, beraz gaurkan beste biak ekarri ditugu. Beraz, gaurko bi gonbidatuak, Goitibera eta Anodino antzerki taldeak izango dira. Eta gainera uste dut beraiek elkarrere ezagutzen dutela, baina hasi egingo gara. Lehenengo gonbidatuak Goitibera antzerki taldeko Gaizka Txamizo eta Ander Basaldua izango dira. Arratsalde on bikote? Aupi, arrastion. Ondo? Bai, edo. Ondo entzuten duzu, kaskoak ajustatu zaizkizu ondoia? Bai, bai. Zoragarri. Ander Basalduak saioa Iribarrenekin batera 2012 urtean sortu zuen Goitibera antzerki taldea, eta Gaizka eta Ander dira gaur hemengo holtzan ikusi ahal izan ditugunak eta izango ditugunak. Izan ere, Luz Zuri lana eskaini dute ordu batean eta berriz ere antzeztuko dute 6etan. Eta hemen ditugu eta lehenengo galdera, zemuz joan da ordu batean izan duzuen emanaldi hori? Oso ondo, bai, emanaldi polita. Bai. Emanaldi polita izan da. Gero berriz ere 6etan izango duzue. Zuen antzezlanak badu intentsitate handia. Pentsatzen dut, behin baino gehiagotan, hola mikroantzerki formatu hori duenez, egin izan dituzue agian bat baino gehiago, baina zer suposatzen du horrelako antzezlan bat, behin ordu batean gero 6etan, maiztasun horrekin egiteak? Gu posik, zenbat eta gehiago antzestu, plaza berdinean, areta eta hobeto, ez? Egia da, zuk diozuna, ez? Justo Zurik, antzela honek baduka karga politiko eta emozional haundi bat, baina, 20 minutu, 23 minutuko antzeslana da, beraz, energia aldetik ere, egingarria da guretzako 2 pase edo 3 edo 4 izan ere. Eta ere, oso gozoa da horrelako publiko bat edukitzea, Durangoko azokakoa bezalakoa, gure harridurarako ere, ordu bateko pasean, kriston jendetza, urbildu da San Agustinera, gure sorpresarako, eta horrek ere asko betetzen gaitugu. Beraz, disfrutatu duzu eta espero duzu 6etan ere halako esperientzia eder bat izatea, ezta?
Bai, espero dugu, seietan, jende asko kalean geratzen. Hori da, bai, ez da? Eta horrela beste egun batean ea berriz ere etortzen. Hori da. Baina konta iguzue, aipatu dugu zerbait intentsitatea, politika, konta iguzue, zer da zuri? Saioak gidoia berak egin zuen eta zuzendu ere berak egin zuen, zerri buruz hitz egiten duzue bertan? Bueno, berez, zuri hitz egiten du lehen graduari buruz, kartzelari buruz. Horregaitik lehen komentatzen genuen, da oso azken finean emonaldi gogorra da. Kontatzen dugun historioa gogorra delako, baina baita beste aldetik ere polita komila askoren artean esan da, ez? Gu posi gaude hau egiteagatik, azken finean hitz egiten ez den, normalean hitz egiten ez den gai bati buruz hitz egiteko aukera ematen digulako, ez? Uste duzue behartzela olako gai bat, antzestu, oholtzara eraman eta berari buruz hausnarketa bat bultzatu edo sustatu? Bai. Antzerkiak eta beste arte disiplina askok ere ematen dute aukera, ez? Askotan isilarazia dauden pertsona askoren ahotsak entzunaraztera. Orduan, zurirekin egiten duguna da, hain zuzen ere hori, ez? Kasu honetan, espetxeek eta batez ere lehen graduan dauden presoek, zer nolako eragina daukan espetxeak pertsona horiengan, ez? Kasu honetan, egiten dugu zer asko, iziditzen dugu isolamenduaren kontuan. Kartzelan lehen graduan dauden pertsonen isolamenduaren kontuan. Bat presoa da, eta bestea kartzeleroa edo, espetxe zaindaria. Nola gorpuztu dituzue bi pertsona horiek, nolako lanketa egin duzue pertsonaia horietan sartzeko? Nire pertsonaia presoa da, nire kasuan. Eta, pertsonaia eta bai historioa lantzeko dokumentatu gara, bizipen hau bizi duen jendearekin hitz egin dugu. Azkenean, zoritxarrez, Euskal Herrian oso gertu daukagun gauza bat da, ez? Eta nork ez du ezagutzen hau bizi duen edo gertutik bizi izan duen pertsonaren bat. Eta alde horretatik hori, lan bat egin dugu. Nire kasuan behintzat, erronka bat izan zen, igual ohituago nagolako humorezko paperak edo jorratzera, eta polita izan zen lan hau egitea, polita eta gogorra ere. Handertionarekin bat egiten dut. Nire kasuan ere, nire ibilbide profesionalan behintzat gehien jorratu izan ditudan pertsonaiak humoretik abiatu dira, edo humorean oinarria handi bat izan dute behintzat. Eta kasu honetan ere hasiera batean horrela izan zitekeen, baina piezaren sorkuntzarekin aurrera gindoa zen, aurrera joan ala, konturatu ginen, historia gordin bat dela, historia serio bat dela, eta seriotasunez kontatu nahi genuela. Beraz, humorea, nahiz eta ezinbesteko izan bizitzan eta historia gordinetan ere, baina kasu honetan humorea alde batera utzen nahi genuen. Orduan, niretzako ere, nire pertsonaian, niretzako lan delikatua izan da, humorearen alderdi hori edo kutsu hori alde batera utzi nahi izateagatik, ez? Ez dakit konta daitekeen eszenaratzeari buruz zerbait edo sekretua den, baina nik uste dut badela antzezlan honen berezitasunetako bat ere. Akaso zuek esan nahi duzue edo nahiago duzu ez esatea? Azkenean laukiaren, ez? Laukitxuri, markatua dagoen lauki hori, azkenean zelda edo ziega izango litzatekeena. Ideia zen eszenografiarik gabe lan egitea, ez daukagu esebez, bakarrik hori lurrean markatutako lauki zuzen bat, eta horrekin dena betetzen dugu, asko esaten du gutxirekin. Bai, batzuetan egia da ez dela materialik behar, ez dena esaten duzu. Eta pentsatzen dut, Ander horrek ere akaso zuri ere pertsonaia lantzeko eta sentsazio horretan ere lagundu egin goztizula, ez? Itxidura horrek edo hor
preso sentitzeeko agian edo. Bai, adierazi nahi izan dugun gauzetako bat zan hori ez, isolamenduak dakarren bakardade hori edo sentsazio hori, eta bueno, nik uste lortu dugula, behintzat nik sentitzen dut antzesten dudanean, eta bebai aipatzea nik uste garrantzia dela, guk beti, karo, guk ez dugu gure lehen pertsonan hau bizi, ez? Eta orduan hasieratik genukan nola baita esan da ardura bat edo beldur bat zan hori errespetu guztiaz egitea eta benetan bizi izan dutenek hau ikusten badute onartzea, ez? Eta ikustea bai erakutsi duzue zati bat behintzat edo puntu bat eta hori izan zen, bueno, gure lehenengo ardura edo gure... Izan duzue, adibidez, aipatu duzun bezala, norbaitek, hori bizitako norbaitek hori ikustean, ondo islatua sentitzea. Izan duzue kasuren bat, non gero esan dizueten, begira, nik bai bizi izan dut, alako egoeraren bat, eta bai, eta ondo irudikatua ikusi dut. Bai, egon dira horrelako kasu. Eta zoritxarrez, geratu zaie, baina zorionez, feedback hori izan dugu gure lasaitasunerako ere. Zan dugu bezala, delikatua da, kontatzen dugun historioa, pertsona askori gertatu zaiena, zoritxarrez, eta responsabilitate bat, da, ondo kontatzea gauza hauek. Bai, antzeslanean esaten dugun esaldi bat berez da hori, ez? Saiatu gaitezke, baina ez dago modurik azaltzeko. Benetan bertan bizitzen dena ulertzeko bizi behar dela diote, ez? Eta esperientzia emateaz gain, eta bueno, gauza hauek guri edo ikuslei eskaintzeaz gain, sariak ere jaso dituzu, Pabellon 6 Kriseiu saria jaso zenuten, honek esan nahi du euskarazko antzezlan onenaren saria, eta gainera Anderzuk ere antzezlan onenarena jaso zenuen. Ez da lehenengo aldia gainera Pabellon 6 lan batekin edo bestearekin, ez? Jasotzen duzuena saria, baina nola, bueno, pentsatu zoragarria, baina nola bizi izan zenuten? Momentuan bertan izan zen, egia zen, nire berez, nire bakarrik eman, Mikel Martinezekin batera, batekatzen genuen saria, baina bai, nik esan nuena, nik ez nuke sari hori jasoko, gaizka eta saioa barik, zen azken finean, talde lan bat da, eta hori ez, ni heldu egitera, egin ahal izan dudana, beraien gatik izan da, ez? Eta ez dut esateagatik, benetan da. Eta horretaz gain, jasotzean, zan nola sentsazio hori, ez? Gazi gozoa, ez? Zen, klaro, nago sari bat jasotzen, baina hau kontatzeagatik, eta orduan, deskolokatu da gatu nintzen momentuan, gero behin oso positibo. Ze garrantzitsua zen esaten zenuten bezala ez, ardura bat daukagu azkenan egiten dugun horrekiko ere, ez? Ez da, hitz egingo dut honi buruz, azkenean horrek ere suposatzen du erronka bat eta... Azkenean sari dira eta ez da asko baina bai errekonozimendu bat da, eta kasu honetan ere oihartzun bat. Eta guk ere interesa geneukan, obra honek oihartzuna izan zezan, ezta? Eta aipagarri izan zen aurtengo sari banak eta Pabellon 6koa, oso agerian utzi zuen euskal antzerkigintzaren kalitatea. Behintzat, zera horietan, jardunaldi horietan, ez? Askotan, espazio horretan, espazio hori justo ez da euskal antzerkia gehien jorratzen den espazio bat, eta zorionez, jardunaldi horietan leku bat eskaintzen zaie euskal ekoizpenei, eta orokorrean hainbat sari jaso zituzten bai antzeslek, eta bai ekoizpenek, beraz, atentzio toke bat ere izan zen nire ustez sari banak eta hura. Bai, egia da, bai, oso ondo esana, nik uste gaizka guztiz ados nagoela zurekin, eta hemen adibidez aipatu izan dugunean Pabellon 6ko lanen bat edo, egia da gutxi aipatzen dugula euskaraz akaso ez dagoelako hainbeste lan eta guk euskarazkoak. Aipatzen ditugu esan duzue oihartzuna, olatuek ere ematen duten behintzat, gaur 6etan duzue, baina badago
Durangora hurbildu ezin duenarentzat, ze akaso batzuk ezingo dira hurbildu gaur, badago beste aukerarik hemendik aurrera zuri ikusi ahal izateko? Bai. Bota ba. Aipatuko ditugu gure agendetan aurrerago, baina bueno, orain ere bota ditzakegu. Abenduan bertan badaukagu Barakaldoko Arim Aktore Aretoan 17-18 asteburua edo 17-18 asteburua eta ondoren urtarriaren 2an Lemoako gaztetxean. Eta baita ere, Galdakaon, nire herrien, maiatzaldera. Ezakita, baina bueno, maiatzaldera. Ego dugu barrio propaganda aurreratzen denean. Hori da. Eta formato 20-25 minutu inguruko formatu hauek mugitzea, zer izaten da? Zailagoa, errezagoa, agian beste mikroantzerkiren batekin edo antzerki txiki batekin batera egin daitezke horrelakoak, nola egin nahi duzu, Normalean hori esan duzuna, beste piesekin batera, edo bai guk mugitua beste batzuekin elkartuz eta esaten, proposatuko dugu elkarrekin ez dakit nora. Edo bestela ere, edo lekuan bertan, esaten dutela, antolatuko ditugu jardunaldi batzuk, tal, edo bestela guk egiten duguna ere, nola zenbait hainbat pieza labur ditugunez, pak bat proposatu. Adibidez, Galdakaon egingo duguna hori izango da. Zuriz gain zuen beste Zuri lan bat. eta Matxik Dizitz lanak batera, eta gero amaieran elkarrizketa, nola soldasaldi bat, elkarrizketa filosofiko bat. Ikuslegoarekin? Bai, ara. Filosofo batek, Manuela Badezek gidatua, Gai honen inguruan aritzeko edo oroar pixka bien inguruan? Bi gaiak, hori, ez dugu momentuz inoiz egin, horrela biak batera, ordu ez dakigu nola izango dan, baina bai. Bueno, formatu interesgarria, ezta? Eta gero ikuslegoarekin konpartitzeko aukera, partekatu, hausnartu denek elkarrekin, azkenean lehen esan duzen bezala antzerkiaren bidez, ez? Hori ere egin nahi dugulako. Polita, aurreko antzeslanarekin, genukan labur bat, Amatxik Dizitz, eta hori egiten genuen antzeslana, eta gero foro bat sortu publikoarekin, eta gure sorpresarako oso esperientzia oso polita izan zen. Kasu honetan esen espetxearen inguruan, baizik eta Espainiar Gerra Zibilaren inguruko kontuetaz, eta publikoarekin oso foro interesgarriak eduki genituen. Ze ondo antzerkiaren bidez ere hori guztia egin alizatea. Ez dakit Durangon dena azkar dijoa eta uste dut ja hemen ditugula urrengoak eta zuek ere, bueno, 6etarako zerbait berezia egingo duzu prestatu aurretik, emanaldiaren aurretik, beroketaren bat egiten duzue paperean sartzeko. Nik uste, momentuz, eseriko dela rato bat, eta eskantzatuko dugula, azkenean, hori emanaldia, eta gero ere, landakotik bueltazka bat emoteak ere, kriston nekea. Bai, hori seguru. Hau jendetza. Bai, jendetza dago, bai. Baina 6etan ere jendetza izaten duzuen, eta hurrengo emanaldietan ere, eta zurirekin, jendeak ere, horrelako lanak ikusi behar dira, eta ea gozatzen duten. Bota, Ander, nahi baduzu egiteko? Bai, hori, justo orain datozenei, anodinokoei, usten diogula beti, baino gehiagotan gertatu zaigu beraien aurretik antzestea, eta klaro, gure emanalditik jendeak, ez da super posik ateratzen. Eta orduan, beraiek bai humorezko ikuskizun bat dutela eta beraiek tokatzen zaie hori altxatzea. Bueno, galetuko diogu orduan nola egiten duten, ez? Animo hori berriz ere altxatzeko. Eskerrik asko bikote. Beste egun batean kafe utxa, bigarren kafean hartuko dugu, saiatuko gara. Proposamen luze hori ere egingo dugu. Eskerrik asko. 17 minutu arratsaldeko 5etarako eta honek aurrera darrai. Azokak berak darraien bezalaxe jendeaz gainezka, gaur landako egunea jaieguna du abenduaren 8 honek eta nabari da ezpairik gabe, eta guk ere poliki protagonistak pilatu behar ditugu. Oraindik ere, esan da bezala anodinokoak datoz, gaur lekukoa umoretsuago hartuko dute, baina ondoren Ineso Sinagare gurekin izango dugu, gurekin izango da Fito Rodríguez, eta gurekin izango dugu Labankadaren, lehen atala, estoinu mundial hemen Durangon gertakari gordin baten arira kontatuko dizugun podcasta. Humorezko antzerkia sortzeko asmotan,
Aiora Sedano eta Aitor Fernandino, esperientziadun aktore eta sortzaileak, 2015 urtean elkartu eta esan dugun Anodino taldea sortu zuten. Orain arte 6 pieza sortu dituzte, eta gaur Durangon aurkeztuko dutenaz gain bete-betean ari dira, apirilaren 26an Getxon estreinatuko duten Obsoletus lanaren sorkuntzan. Apirilaren 8an. Barkatu, 28an. Ai, aldaketa izan da edo nik gaizki hartu du. Bueno. Aldaketa izan da. Zure gidoian edo agendan, baina aldaketa izan da. Eta guk hartu orduko kontatu diogu janari. Bai, hoixe. Baina hori bai, lan horri buruz, lasaiago hitz egingo dugu aurrerago, ez da, apirilean edo aurrera xeo, beraz datarena ere gero xeo zuzenduko genuen seguraski. Baina gaur hitz egingo dugu gaurkoari buruz. Gaur Durangon izan dira dagoeneko, baina esan duten bezalaren Goitiberakoak gero ere izango dira. Lehendabizi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo bikote? Ondo, bai. Esango dugu zein den zuek aurkeztu duzuen eta aurkeztuko duzuen lana. Deus ex Twingo. Hori da. Ezta? Bai. Ordu gara terdietan izan duzue, eta 6 eta 7 duzue. Bai. Nola joan da ordu bat aterdietakoa zaipatu digute Ander eta Gaizkak beraien lanaren ondori joan zaretela, askotan gertatu izan zaizuela, eta karo, beraien lana, bueno, pozpozik ateratzekoa ez da, gai sakon batena, baina zuei hor tokatzen zaizuela umorea eta altxatzia animori. Eskerrak maite ditugula, baina bestela telenore bezala hartzea, ez da aukera honena, proposa. Ez, bai, pentsatzen dugu. Eta ze muskoa izan da, gorkoa? Ba, ondo, bai? Beteta zegoen, ez genuen uste beteko zenik, eta bueno, bete da, eta bai, hasieran publikoa isile zegoen, baina ikusi dutenean zer nolako antzerki egiten genuen, baina erlajatu da, eta gozatu duela uste dugu. Eta zer nolako antzerkia eskaintzen duzue, ba? Zer da Deus ex Twingo? Mikel Fernandinoren testua da, ezta? Eta saria ere jaso zuen, gaur sariz beteta gabiltza, Kafe Bar Bilbaoren saria jaso zuen lan honek. Nor dira? Josetxu, Barkatu eta Mirentxu? Ba, Mirentxu ovniekin obsesionatuta dago. Aha. Eta, ba, Josetxu animatzen du, hartxandako parkinera jutea, ovniak ikustera. Barkatu, baina eskertu antzeslanean zehar, Mirentxuk zuzentzen du denbora guztian Josetxuz ez da ovniak, Euskaltzen dia doka esana, oeak direla, OHE, objektu egalari ez ezagunak. Argi dago hemen 28aren nork esan duen, Bai. Aiora izan da zuzentzen aritu dena. Argiatua. Beraz, oeak, ez ovniak ikustera, juten dia, eta Josetxu pixkat harrituta dago. Josetxuren asmoa gaixua badoan neska batekin parkin batera gabaz eta beste intentzio batzu ditu. Beste asmo batzuk daude. Bai. Eta klaro, ikusten duenean zindan perkala, harritu egiten da, eta hor hasten da antzerkia. Hor hasten da konfliktua edo, katazka. Hurbildu egiten dira momentu batzuetan, beste momentu batzuetan banatu, beraien ideiekin banatu eta elkartu egiten dira. Azken finean da bakoitzaren obsesioa. Mirentxu badaka obsesio bat, oeak direla, eta gero ikusiko dugu Josetxu bere obsesioak ditula, eta tituluarekin zerikusia daka. Hori galdetu behar nuen bai, izenburu hori, Deus ex Twingo. Deus ex Machin, makinak Dios, hemen da Twingoa. Twingoa da jainkoa, berarentzako behintzat bai. Bai, Aizu, ni 6 gero libre ongo naiz, eta saiatuko naiz zaten. Zuek ere bai? Goiurita biak hemen lanean jarraituko dugu, lase? Lan bat egin beharko dugu. Gore libre egongo gara, beraz, zan egongo gara. Han egongo zate, bueno, bat 7:30? Zuk nahi duzunean, oien. Txandaldaketa egin. Batzuek 7:30 eta batzuek 7:30. Txandaka. Aukera padauz. Gaina, hola, ikusita naturaltasun honetan eta umore honekin, holako xa izango da obra, nik uste, harina, divertigarria eta konplizidade handikoa. Seiatzen gara bintzat. Konplizitatea badago, urte pila ezagutzen garela elkar, eta baitare antzerkia egiten, pila bat aldiz egin dugu. Pixka paiasoa gara ere, eta ikusten dela. Eskertzen dela. Eskertzen da. Bai. Horren aktore honak ez gara, baina behintzat badaukagu tontakeriak egiteko gogoa, eta hori zut eskertzen dela bai. Ondo pasatzeko gogoa. Oso ondo, eta publikoari ere ondo pasarazten diozu, Hori da, bai. Oso ondo. Eta lehen Goitiberakoek ere jaso dute sariren bat, Pabellon 6 aipatu dute beraiek, eta aipatzen zuten lehen aurtengo edizioan adibidez euskarazko antzezlan asko ikusteko aukera izan dela, eta egia dela agian Pabellon 6, orain arte euskara hainbeste ez dela egonoi. Uste duzue
Pabellon 6 baduela ateak irikitzeko aukerari. Ui, galdera zeatu. Eske justo ni bili naiz, orain bai, Pabellon 6ek egin du apostu bat eta egin du antzeslan bat euskeraz. Bai, hori aipatu genuen, data 3 astez edo hilabete osoaz. Bai, 12 emanaldi egin genitu. Eske ni nengoen Love and Money horretan balengoen aktore bezala, eta orduan hilabete osoan egon ginen, eta hori izan zen apostua, bai. Bakarra da esan nahi dut, orain arte euskaraz olako obra luzia zeukaten egin ezta? Egin dituzte, euren produkzioak egin dituzte askotan gazteleraz. Hori da. Igual gazteleraz egoten dira hilabete oso bat edo 3 astez, eta asteburu bakarrean euskaraz. Eta rengo honetan ez dago gaztelerazko bertsiorik. Love and Money euskaraz baino ez da egin. Aha, orduan apostua badirudi hortik joan daitekela, uste duzue? Bai, gero publikoa gehiago animatzen dan, ze, ez dago ohituta, baina aurten hori Pabellon 6eko antzerki labur hauetan sorpresa izan zen, porque publikoaren saria euskarazko obra batek irabazi zuen baita ere. Gaizkik irabazi zuen. Gaizkik irabazi zuen, eta hori ez dago ohikoena, normalean publiko gehiago egoten da gazteleraskoak ikusten, orduan hori ere polita izan zen. Aktore onenari Anderrek irabazi zuen euskarazko bertsioan. Bai, Mikelekin batera. Bai. Kosta egiten da oraindik Bilbo inguru horretan euskarazko antzerkia zuek mundu horretan zabiltzatela pixkat. Bai, Gipuzkoan baino gehiago bai behintzat. Baina, bueno, ez dakit. Igual notatzen da pixkanaka hor erronka horretan gabiltzala, eta, bueno, ez dakit, zulotxoa egiten ari gala. Eta bai, egia esan aurten jardunaldi horietan, nik behintzat hau da nire iritzia, uste dut oso obra politxak eta potenteak egon direla euskeraz. Eta hori egia da kritika bezala beste urteetan, baino obra potenteagoak, netzako, Eta gurea barne baita. Jakina. Eta honekin, Deus Ex Twingorekin lehen esan dugu, agian mundu guztia gaur ezin da hurbildu ona, bihar beste antzeslan batzuk izango dira, baina badituzue beste emanaldi batzuk, eta larun batean bertan topiken egongo zarete Gipuzkoan, Tolosan. Bai. Begira, hemen 2 Tolosar ditugu, baina kasualitatez, ez zarete bertan izango. Hemen egongo zarete. Zuek hemen. Baina bialiko ditugu lagunak bertan. Hori da, abenduaren 10ean, larun batean, eta datorren astean ere ostiralean, eta larun batean Bilbon gau irekian. Bai, larun batean gau irekian da, eta ostiralean da, ez dakit uste dute, antzerki laburraren jardunaldi batzuk antolatu dituztela baita ere Bilbo inguruan espazio ezberdinetan, eta hor, auzoan egingo dut, egun 16 eta 17 nire auzoan dira emanaldi bi. Etxetik irten, antzerkia egin, eta gero bermut bat hartu edo. Eta estenografia dira, zera ondartzarako bi aulki. Osa hori da estenografia etxetik eramateko ara, bertara, bi aulkitxo dituzue. Jazta. Oiana? Guk irabazi genituen kilometroetan bi aulkitxo ondartzako. Goiuri, kontatu egia. Irabazi genituen bi aulki. Aurten Ibarrako kilometroak festan, joan ziren Goiuri eta Oiana tombolara. Bai. Eta tombolan ilusioz betea. Egokitu zitzaien opari nahiko kutre bat. Bai. Eta kutsako globo bat neri puxika bat. Eta hasi ziren hor negarrez, nik ondartzako aulki hori nahi nuen. Eta bazegonan ume bat, eta nahi dezu. Eta umeak oparitu zion Goiuriri aulkia. Oparitu ez elkartrukeak genuen. Nik piruleta eman nion eta berak ondartzako aulkia eman zidan. Hori da botere harreman bat, hor dago, timatu zenun. Ba ez. Hori da ikusteko bakaitzak dituela gusto ezbertzen. Hori da. Ez da hemen bukatzen asuntoa. Oianak esantzun nahi eta nik, eski nik ere nahi nuen, eta hor ondoan beste norbait tokatu zitzaion, eta ark ere trukatu zion kutsako puxika batengatik. Osea, ara juten dia eskatzera, ez da? Eskatzea piruleta egin. Eta gertzei ebi hau bidaz tokatu zeigun, da gero historia ezagutzen dezu, ez jode... Eta gehiagotan egingo duzu estrategia hori? Jakiteko. Ikusiko dugu, baina... Nik urro nahi dut egon ze pixkat, auzo lotxa, Lehelankideak hor lapurretan. Earki esei ginen hor, eta mundu guztia inbiditan. Eta orain estenografia hau egin dezakegu. Claro, begira, jarriko geha aurkalian, eta ingo dut zehose. Ez? Bai, cover bat, ez? Cover, bueno, remixa. Deitu X, deitu isa. Zuritu ingoak? Ez duz gida baimenik. Zuritu ingoak? Zurituak gehiago. Hori, zuritu eta tuingoa ez elkartu, Zori. Baina oeak bai. Oeak bai, nire bai. Bai, hori igual gehiago, ez da? Gainera testua Mikel Fernandinok idatzi du beranaiak, eta esaten zuen berak tuingoarena eta tuingoan ere ezagutzen duela honor oea egiten zuela, osea, tuingo oe bihurtzen zuena. Ez da ulekurik.
Ez zeruko Ja, ohea hori baizik izen eta lo egiteko. Horretarako eginda zegoen, Ez Twingoaren gauza, zan Bai. ohea Ezarleku egiten zela. aurrera, Duela gutxi, kontatu zigun gure kolaboratzaile Bik, Maialenek eta Iñakik Argentinan hor Hego Ameriketan barrena dabiltza, Bai. Nissan Micra batekin, Bai. Nissan Micra bat eta Twingoaren artean Egia tamaina antzekoa da. antzeko parezido, eta antxe hoe bat instalatu zutela. Egia da. Beraz, egin daiteke. Bueno, probatu igual al Gogoa final. da, gogoa da. Egin daiteke, Bai, uste, igual probatu barko. norbere tamaiarekin ere akaso badula lotura, Karo, Bai. txikia gauza bera dia izango. zure lagunak. Bai, Bueno. Iñaki txikia da, Maialen ez beste, bai, biak tamaina estandarraren barruan uste dut. Oian aurrengo tombolan badakigu. Kotxea tokatzen zaigu. Bueno, kotxe edo behintzat aulkia hor jartzen dezue kanpoan, eta hor lo egin dezan. Bai, Eta perfecto. listo. Bai. Eta Aitor aipatu du, bueno, gidoia zari zineten oraintxe pixka bat, Mikeli nondik etorri zitzaion ideia hau? Ez daukagu hemen, baina akaso jarriko duzu. Bueno, oso kuriosoa da. Bea antropologia egin du, Donostian egin zuen, eta gero Bartzelona juntzan, eta han doktoratua egin du, sobre el avistamiento de ovnis en Montserrat. Oigo. Horrela, osea, Ara. tituloa horrela da, eta horri buruz egin zuen doktoradua, eta gainera oso nota ona ateazun. Orduan badago jendea Montserratera junten dela, ovniak edo oheak ikustera. Bai. Eta pixkat, bueno, bere obsesioak ditu eta testuetan sartzen ditu. Batzu, behin idatzi zuen zerbait zombiei buruz, asko gustatzen zaie, gero oain ohei ekstralurtarrei buruz, beraz, bueno, eta gu hemen... Hori gero taulara eramateko prest. Ze ona, ez? Ze gauza, beti iruditzen zait kuriosoa, ze doktorautza gai ezberdinak eta bitxiak dauden, ez? Bueno, Bai, niretzat milaka. behintzat, esaten Bai, duzu, bai, bai, ala. bai. Pertsonak bezain beste, Hori da, ez? bai, Eskerrak. bai. Beak esan zidanean, nik esan nion, ber, horrekin ba aldago gaia. Bai, Bai, claro. horrietako doktoradua da. Osea, Bai. Eta soilik Montserraten. Bai, Montserraten, Egiten balin badezu, Oroar. mundu mailako, Imaginatu. bueno. Bai. Bai, horretarako ere, hitzak izan behar dituzu, Hori bai. Eta apirilaren 28ko obsoletusentzat ere berak idatzi du? Ez. Aitarrek idatzi du, oraingoa. Aha. Todo se pega, edo, anaia Bai, ez da, bai, da hortxe. Inbidia da, anaien inbidien artea. Eta bai, oain dela urte bete idatzi nun, eta, bueno, jori esan nion, montatuko dugu, eta baietz. Orduan, pozik gabiltza, ja estrenu eguna dakagulako, eta hasi ja lanen pixkat, eta, bueno, espero dugu baitare gure bideo horretan. Komedia bat da, kai sozial bat sartzen dugu orengoan, eta hau luzea izango da. Hau, bueno, klasikoa, edo zenaite taula gainen esan jartzen dana ordu terdi edo ordu eta hogeiko antzeslana. Edo ordu eta 10, ez da gara luzatu. Oaindik ez gasi, baina denbora dakagu eta testua behitzet idatzita dago, baita ere dakagu... Paco Revueltasek zuzenduko du, ere... Eta Mikel Osada aktore bezala. Hirugarren aktore. Hirugarren aktore bezala. Eta, bueno, hortan gabiltza. Eta borroka, ere, langile borroka. Horren inguruan da. Ba, bigarren kafeko kafe utxorretara, ea lortzen dugun datatxoren batean. Ez dakit aurretik agian buru belarri izango zarete, edo ondoren, zuek nahi duzunean, baina topatuko dugu, eta Mikel ere animatzen bada, bueno, horxe, saltxa bat Tolosan egingo dugu, baina ingo dugu hor antolaketaren bat, edo zerbait. Eta gero barona prestatuko ditugu nahi badute. Begira. Banengo ni pentsatzen abe Tolosan, edo indabak, ez da? Bai. Baina garaian behar du, bueno, gordeko ditugu. Garaitik kanpore bagarrona jan daitezke Tolosan. Bre, ni urtero eginten dut. Urtero zuan, beraz. Bueno, eta azkenik, animatu gaur 6:30 eta 7:30 jendea etortzera. Ba, gu oso ondo pasatzen dugu antzeslanean, eta nik uste dugu aktoreak oso ondo pasatzen badute, publikoare oso ondo pasatzen duela. Eta guretzako oso gozagarria da, eta nahi dugu publikoa ere ondo pasatzea. Hori da, guretzako hori da gure nahia behintzat. Eta gaur egongo dira 3, eta nik bestea luz eta motz ikusi barik daukat ondino, arratsaldean ikusiko dugu. Baina zuri bai ikusita daukagu eta horrek ere merezi du. Bai, zuri izango da 6etan, zuek 6:30etan, eta oraintxe ez dut gogoratzen luze eta motzen ordutegia 7etan izango da.
zuen bigarren saioaren, seiterritakoaren ondoren. Egun oso aproposa da luze edo motz ikusteko. Eta bosterdietan ere badute. Ze Mirari Martiareraren urtebetetze eguna da. Bai. Baitu, zoriondu beharko dugu. Mirari dena. Mirari. Vale, vale. Vale, nik uste hemen pentsatu dutela, bueno, esango diogu, tragotxo bat horrein beharko ez. Bale hori ulertu dugu. Antzerkia eta gero ere rugbian bezala. Hori da, hirugarrena. Eta hor pote bat hartu behar da ostean. Eta hori ona izaten da, eta hitz egiteko, hausnartzeko, hori behar da. Ba, eskerrik asko bikote, ea lortzen dugun data hori, aurrerago hitz egingo dugu, eta ondo joan daitezela, kapila gaurko bi emanaldi horientzat. Mil esker. Eskerrik asko. Pesan oian ez dizut ulertu. Ez, bostak diela, ez? Bostak dira? Hoxe, bostak! Arratsaldeko bostak, oso ondo zoaz, oso puntual, ez da gizure esan nahi dian oianak. Bai, boste, zera, 8 ere baziran, ez? Eta Irulegiko eskuak bostat. Bostat, eta bostak kaferak orduan, Kaferak orduan ez dakit, baina atzo gozatu hartu behar izan zuten goxuan salsa gozatzeko aukera izan zutenak. Hori aize sekzioa, hori grufa, hori sinkopatzeko gaitasuna, perrakua, koreografiak, kontzertu zoragarria, haze formazio puxka, gomendioa bintzat aukera baduzu goxuan salsa zuzenean ikusteko. Aukera, etzazuela galdu. Guk ere itxaso izan nahi dugu, baino uste dut itxasoa izateko arrazoi asko daudela zen horbaite kontatu dugu itxasoa dela bide bakarra. Eta atzo goxuan salsak jendea zora arazi bazuen plateruenan, gaur beste protagonista bat izan da. Eskapatzeko aukera izan dugu, tartetxo batean bakarrik izan bada ere, haze hilara gaur Ines Osinagaren kontzertuan sartzeko. Sekretu handia data, marabillosoa, filosofo ilun batek aurkiturikoa, kauzinok esan zuen izkerra landuan, alegrantzia dela onena munduan. Onartu behar dizuegu entzule, onartu behar dizuet, zalantzasko izan ditu dela Ines Osinagaren elkarrizketa hau nondik abiatu erabakitzerako orduan. Entzuleak jakingo du, eta bera lekuko iniz kontatu dugula, edo nik bintzat esan dudala, iruditu zaidala euskal musikagintzako frontwomana. Ines Osinaga, hor seguridade bat, gaitasun bat, eta gaur goizean Instagramen irakurri duenean Ines Osinagak beldurrak, zalantzak zituela, eta ez du nire mugikorra aurkitzen, beraz, ezin konfirma dezaket, baina nonbait, pixkat kaka eginda zegoela pentsatut,
ze ona, gora zu Ines, bai, desera-ikitzea eriketa bat dela irakurri dute disko liburu honetan, eta hori ere bada desera-ikitzea. Mitoak eraustea, eta norberarenak nik behintzat banituen, jarraitzen du izaten, niretzat From Woman puxka hori, eta aldi berean, beldurrez josita, oholtzara From Woman bezala igotzen den emakumea. Zure gorririk alegrantzia. Baina modu askotara bideratu liteke, ze kosta ere kosta egiten da, batzutan Ines Osinagaren azken lan hau definitzea. Helduleku asko, ariketa zabala, anitza, gauza asko esan dira, liburuan hitz asko daude eta hitz horietan indarra handia, kantu ugari, disko bat baino gehiagore badaudelaren sentsazioa, eta disko hori nolabait zentratze aldera eta proiektu hau nolabait zentratze aldera telefonoz esan genion bezala, gonbitea luzatu diogu Ines Osinagari, luzeago, eta lasaiago berarekin aritzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri, bigarren kafera, Ines. Arratsaldeon, eskerrik asko. Zer modu zaude? Orain lasaiago. Orain lasaiago, ja sartu zait pixkat moderatxo igual bigarren kafe bat ez gaxi etorriko. Nahi duzu kafe bat? Badaukagu. Bueno, agian bai, baina itxoin guazen. Guazen arira. Guazen arira. Agian gero tartetxu baten bai kafea hartuko. Itxasua da, esan Ines? Bai, esan didazu, golitzen naiz horrekin, ez? Nola zure buruan badagola imaginario bat, ez? Nik proiektatzen dudan horrek zuri eragiten dizuna, ez? Ez hau izan da zerbait, urte askotan nik nire motxilan eraman dudan zerbait, ez? Alegia, ez ni nor naizen baizik eta nik proiektatzen dudan horrek zuri nire ze irudi sortzea azten didazun, ez? Eta ez hau, aktorezaren horretik, ulertuko duztazu, super ondo hortik, ez da? Osea, eske sekulako pixua da, eta sekulako eta egun batean inuen horrelako izarok dioen bezala tratatu bat nire buruarekin, eta erabaki nuen ez nahi zela besteen espektatiben kargu egingo. Alegia, agian zuek espero zenuten beste Ines bat. Bueno, zeingo diogu. Espero zenuten beste norbait ez dut izan nahi, eta gero beste alde batetik, ez? Nola, denbora askoan jardun dugun, eta uste ez naizela bakarra, ez? Duela gutxi Aioa Renteriakin honi buruz hitz egiten nuen, Alain Agirrekin bai, ez? Eta badirudi beste erabateko egote publiko bat performatzen dugunean plazan, beti indartxutik, adoretxutik eta erresistentziatik performatu behar dugula, ez? Eta ere gehiago emakumeok. Eta, igual, nazkatu garaia hortaz ere bai, ez? Eta agian hor ere guk ere deseraiki ditugu bestelako feminitate ez osasuntxu batzuk, eta uste dut benetan zaurgarritasuna balorean jartzea eta gure beldurren kargu egitea oso ausarta da, zer da ez du esatea. Erabat ausarta da, eta erabat txalotzekoa da. Itxasoa da bide bakarra, gero galdetuko dizugu horren inguruan, baina diskonek badu hasteko itxasoaren zabala eta konplexua. Edo sentsazio hori transmititzen du behintzat. Irakurri, entzun eta interpretatzeko gauza asko daudela, eta horre Laida Zaprek egindako testuan aipatzen du, bere egunerokoan eta kantuetan agertzen diren hitzak deseraiki eta gelditu diren zatiekin sortu dut kuaderno hau. Kuaderno zoragarria da eskuartean dudan hau. Eta jarraitzen du Laidak esaten, ez egoteko modu bat dela erakutsi du Osinagak. Horrela egin ditu kantuak eta horrela marraztu ditut eskuartean dituzun horriak. Asko dago deseraikitzetik kantu bakoitzean, Ines? Bai, kantu bakoitzan egin dugun ariketa izan da. Zein da guk kantu honi aportatu aldiogun, egin aldiogun aportazioarik zintzuena, eta kantu askotan nire egoteko modurik zintzuena ez egotea izan da. Kantu guztietan dago, ni naiz diskoko ekoizlea, lehenbizikoz nire buruari aitortzen diot diska bat ekoitzi dudala. Honek ez du esan nahi lehenbizikoz diska bat ekoitzi dudanik. Honek esan du lehenbizikoz onartzen duzula. Eta tituloa gainera publiko jarri dut, eta kreditutan jarri dut, eta lehenbiziko izena kreditutan Neronena da. Eta, bueno, guzti hori, ez? Diskoetako kredituak oso politikoak dira. Ere. Eta, bai, ze kredituak bada aitortza bat, ez? Eta nori ematen zaion aitortza, zergaitik, zertarako, eta guzti hori, ez? Eta, noran ninduan, ez egoteko modu bat badelako, eta, bueno, bebai egiten, hitz egiten duelako disko honek,
plazatik urrun egon naizen urrun edo, beste plaza batzuetan edo plaza argitxu koloretsu eta ke asko dun eta argi dizdiratsu dun plazetatik urrun egon naizen 5 urte hauetako bidaiari buruz hitz egiten duelako, zen noski. Bidaia ez da Kubara. Nire honen bidaia da. Naiz eta Kuban egontzaren, entzuleak uler dezan, zesan nahi duen. Bai, eta Kubak ematen dit narratibarako asko, Kubak ematen dit beste musikalidade bat, ematen dizkit nire privilegioa zalantzan jartzeko aukera bat, etengabe, diskoa hasten da nik aitortzen Kubako andrantzat nisi izango naz ba, ez? Aizu nik behar da boltzeraten dut. Hor, begin hori egiten, ez? Antxinako kopla hartaz, ez? Baltzan azela din hori, baina nire ez dozta ardaba baltza da, baina anak edaten dago. Baina nik ardaba edaten dut, baina nire ez baltza, nizu bizenaz. Eta ala joan ez nik Kubara. Nire zuritik, nire emetik eta nire privilegio guztietatik. Eta topo egin dudan sortzaile pila batekin, nire residentzia artistiko bat egitera joan nintzen bertara. Eta neukan, zela baiteko horlako ez da hipotesi kreatibo bat, baina, hor nik arakatzen duena zen nola lirake kantu hauek antxuriak ez palin balira. Eta hortik abiatzen nintzen, sortzaile desberdinekin sortzeko aukerak egiteko. Eta, ariketazten etengabe eta gehiago bilatzen baldin badut, ez? Eta kapa bat gehiago bilatzen baldin badut. Eta joaten baldin bad naiz hainbeste ikusgarritasun ez dauka musikari horren bila, ez? Eta zer kantatzen dute, ez dakit, Kubako orienteko lurretako Mauriziek. Bazen, ez? Nik pentsatzen duen ziur, nunbaiten Andra hauen amame kantatzen zuten eta nire amamen amame kantatzen zuten nunbaiten topo egingo dutela. Eta, eta balan bukatzu genuen, bata tamborreko ritmo oso tradizionalak panderoarekin jotzen diren kalejiraren oso bat egiten dagoela. Osea, 6x8 oso kuadratu bada, eta orduan, ze lurrera lotuta dauzen hori askotan gertatzen da. Bazoaz ez dakit nora eta ez den zuten duzu kantu bat uste duzula super euskalduna dela, eta igual super euskalduna den hori gurea egin dugu, eta beste nun baitetik dator, eta hori da bizitza, ez, aldatzea, eta bakoitzak berea konpartitzea parekoarekin, eta etengabeko aldaketa, etengabeko ariketa diskontan, hauxe izan da. Kubako andrantzat nize, Kubako andrantzat nize, aizpak gara bai baina ize. Ikerketa aipatu duzu, ikerketa bat dago atzean, ikerketa hori izan daiteke ez dakite antropologikoa, soziologikoa, musikala ere bada, kultura oso zabal hartuta ere, kulturak hartzen durako barruan dena, ez? Ezin antropologia zitzegin, musika zitzegin gabe, aipatu duzu 6x8 bat eta tambor bat, eta hor oso aintzinera joan gintezke, baina hartu duzu ere askatasun edo lizentzia handia, jolasteko, ikertzeko, musikalki harmonizatzeko, birharmonizatzeko, erritmoakin talkak sortzeko, ez dakit, itxaso bezain zabala den ondaretxo bat badago hor disko horretan, eta uste dut badagoela, eta esaiazu oker banago, behintzat alduntze hori ez, askatasun hori hau guztia egingo dut, inongo arazorik gabe, akaso zure barruan naiz eta talkak igual sortu dituen, ala ez, baina ez dakit egon den hori. Noski sortu dituela, baina sorkuntza prozesu guztiak sortzen dituzte talkak, zalantzak, eta iruditzen zait sorkuntza prozesu bat benetan, hori izan behar dela, lokaztu eta zalantzan jarri, eta erori, zaurgarri agertu, zaurgarri sentitu, eta hortik eraiki. Bada esaldi bat, Lizar Begoñari entzun genion guk, eta berak zioen arte garaikideari dren inguruan interesatzen zitzaiona zela, arte garaikideak proposatzen duenean aurretik sortutako beste zerbaiten deseraiketa bat egin, eta geratzen diren zatitxoekin, beste zerbait berria proposatzea. Eta etengabe hori izan zen, esaldi hori irakurri nionean, izan zen, hasi zirenean pieza guztiak enkajatzen. Bada momentu bat, dagoela oso guai, sorkuntza prozesuetan, ordura arte dena sortzailearen buruan dauden ideia zoro pila bat dira, ez daukala, zankarik ez bururik, baina sortzaile badauka zela baiteko, da total trust bat daukazuzuk zure buruan dagoen horrekin, eta esaten duzu, eta beti ez da gertatzen, zeske sorkuntza prozesu guztiek ez daukate Durangoko azoka batean salgarria den produktu bat amaieran, ez? Eta liburuan horri ere egiten zaio aldarri, badirudi sorkuntza, aldaketak, dena delakoak prozesuek, gero bukaran duki behar dutela
produktu funtzional bat, ez? Ba, ez. Arrunaldi guztiek ez daukaten bezala produktu funtzional bat, ez? Arrunaldiaren terminoan. Eta, bueno, horrek metafora hori egiten dio sorkuntza bidaiari, eta bai, itxoin liatzen naizela, zer gabiltzen esaten. Lizar Begoña, eta bai, eta momentu batzuan sentitu dut, zer egiten nabil, ez? Edo egiten nabilan honek zentzua ote du. Etengabeko esan, baina baduka zentzua, ez da, baduka zentzua. Eta momentu hortan Lizar Begoñaren esaldi hori entzun da gero, hasi ziren piezak enkajatzen, eta ja, bueno, hori basan dena, nola da? Dena asaltzen zuen ari bat. Bai, hori da, ari hori. Ze udaberri izan abandan, azten zara, esaten duzu, baina kantu hori ez da berria. Bueno, kantu hori berria da, baina kantu hori dator aurretik sortuta dauden kantu pila batetik, ez? Eta iruditzen zait, gaur egun musikan, gaudela ja paradigma batean inork ez duela zalantzen jartzen ez dakit, Rosaliaren kantu batetako lehengo bit hori ez dela bere bit bat, eta nunbaitetik hartu duena, eta gero hortik adiatu dela sortzeko beste zerbait, eta izugarri gustatzen zait nik hori. Osa, iruditzen zait baita ere musika elektronikoan oso modu naturalean bizi dela hori, ez? Dago, ez dakit, Stromaeren loop bat hartu, eta dago transformatuta ezagutzen ez den bezala, baina loop hori, ez da nirea. Baina nik hartu dut eta honekin nik hau proposatzen dut. Orden, ez? Ni iruditzen zait muga dagoela, bueno, pues, zera da, erreferentzietan eta zitetan, zelan da, esto zientifikoan bezala, mesedez, apa erregalak erabili, eta horre gauzak, aitortzak eman, eta horrekin, bueno, gero hemen sartu gintezke meloia handi batean, baina bai, edo letrek gogorarazten dute beste letra batzuk, edo inkluso, badaude baita ere, duela 10 urte, Kuban sortu ziren kantu batzuk, Joseba Serrenda Kuban bizi zenean, eta inoiz Kuban sortu zirela esan ezin zen momentu horri egiten zaio baita ere aitortza, ez? Baita ere aitortzera, bueno, iraganeko sekretuak, iraganeko orain, ez? Beste atzera begiratzean nola eraiki dezakegu kontakizuna. Ze duela 10 urte ezin genuen hau horrela esan. Orduan, bueno, eta orain nundik erabakitzen dugu kontatzea da, zerekin gelitzen gara, ez? Eta zen nolakoak lirake hauek. Bueno, bai, hortarako lizentziara eman dut, eta kantu horietan utzi diet protagonismoa beste sortzaile batzuei, kantu bakoitza protagonista badauka, eta, bueno, horrela da. Kantu horiek guztiek josten dute zerbait, zuk aipatu duzu bidaia, eta bidaia ez dela Kuba, nahiz eta Kubara bidei bat egon den, akaso gehitu beharko litzateke bidea? Bide lagun izan dituzun asko ere badaude hemen, eta esango nuke batzuk bidearen azken txampan heldutakoak, nik ez dakit ziur Lore Argarate Mauriziak ez da duen horren aurretik ezagutzen zenuen, baina uste dut horre sortu direla, ez, elkarlan asko, eta aipatu dut Lorea, baina ipanitzake beste inbestez, hor diskoan agertzen joan direnak, zure bide horren momentu ezberdinetakoak, ez? Bai, eta hau ere politikoa da, iruditzen zaite emakumeok elkarren aliatu bezala agertzea plazan iraultzailea eta politikoa dela, eta hartu dugun autu bat da. Diskoa CD-a, digitala ez, bi ordena desberdin daukate. Digitalean desberdin duta daude A aldea eta B aldea, ze berez bi diska dira, hasieran B aldea izango zena A aldea izan da bukaeran. Diskoaren ambivalentzia hori jarri nahi nuelako balioan, nio ambivalentia naiz total, eta gainera erabaki dut ez duela aukeratu nahi, bat edo beste. Askotan, nire biztako momentu askotan aukeratu behar izan dut, eta aukeratu behar izan horrek jarri nahu ataka batean konturatu nahi zela, agian ambivalente maite nahi naizela. Eta CD-an, beste orden batean datoz guztia. CD-an, daude bidaia, agian erosoago bat bidaiatzeko. Eta CD-a irekitzen duen kanta, Bedadoko kale jiran, kantatzen du Ane Martinezek. Eta iruditzen zait guztiz, zeharo erabaki politikoa da, kantu horretako kopla horiek Ane Martinezek kantatzea. Ze, adibide bezala, eta biok, baina beste edozein emakume askori gertatu zaie, ez? Guk izan behar ginen etxaiak, resulta elkarrekin hitz egiten jarri garela, eta elkarri esku eman diogula, eta erabaki dugula. Naiz eta ez izan erraza, erabaki dugula aliatu izatea. Baina zuk sentitu izan duzu momenturen batean etxaia zela? Bai, noski, bai. Eta berak ere bai sentitutu nire bere etxaia. Esan da bezala, zabala da, komplexua da, disko liburu hau,
Pentsa, Inesek berak esan digu, ez? Digitalean modu batera dago, plataforma digitaletan 3 disko bezala ere agertzen dira, kantuak interpreta daitezke entzunez, irakurriz, kuadernoarekin batera. Bai, kuadernoan, Laida Zapreori zen aurreko galdera, ez da? Laidak egin duena izan da, Lizar Begoñaren horri tiraka, nik argi neukan, argazkia Iker Goztegirana izatea nahi nuen, guztiz argi neukan, izugarri unkitzen daute Ikerren argazkiak, eta momentu batean, pentsatu genuen Iker eta biok oso globo gara eta behar dugu soka pixkat dena lurreratzeko, eta esan nion Ikerri, Laida Zapredi esango nioke, eta bai, total. Eta Laidari kontatu nion, zer nahi nuen kontatu, iruditeria guztia, eta Laidak astebetean zeukan ekipoa batuta, Julene Gregorio batu zuen estilismora, kamerak, lokalizazioak prest, dena genuen shooting luze bat, iluntze bat, eta egun senti bat itxasoan, eta batera zen material zoragarria. Eta gero Laidak Ikerren argazkietatik eta nire testuetatik, bibliografia bezala jarri dugun letren testu guzti horietatik, eta nire 5 urte hauetako prozesu guztiontako egunerokoetatik, zenik, ez dizuet esan, libretitis kronika daukat, libreta pilatzen ditut, pilatu, eta kosta egiten zai gainera libretak amaitzea. Berriak asteak sekulako plazerra ematen dira, batzutan bildur holan idazten dut holan bildurtuta libretasi berrietan, baina kosta egiten zaita amaitzea. Bueno, eta egia da, liburuak, diskoak, artefaktuak badaukala libreta itxura bero gomila eta guzti, zintillo gorri horrekin, egiten diola gero ezagutuko duzuen soineko gorri bati, eta nahi nuen baita ere, ez dakit diska bizi bat egin, baina QR badauka liburua, QR hortan joango gara konpartitzen, nireak ez diren beste batzuen sorkuntzak itxaso da bide bakarrarena. Orain, Alain Agirrek idatzi duen testu zoragarri bat dago, mendik aste batzutara beste zerbait eukiko duzu. Ordan, badauka, nola utzi kantuei diskoari geroni, aldatzen jarraitzen, ez? Naiz da disko baten eta momentu bateko argazki sonoro bat egon behar den, eta kantua bukatzen ditut, deadlinea baino 2 ordu lehenago. Orduan bukatzen dira konposizioak. Ordan, nola eman, ez, baimena, eta honek aldatzen jarraitzen nahi balin badu. Hor daukagu lehiotxo bat edo zer gauza egiteko. Eskerrak ez digun kafea oraindik atera, Ines Ozinagari, pentsatzen abilagian ez, agian ondo dagoela kaferi gabe. Pentsatzen abilatzen, abisatzen balin badugu naiz irratian, hemen gauera arte gongo garela Inesekin izketan. Nik uste, Maite Bidartiri izaten balin badiogu, Maite 2 ordu gehiago behar ditugu Inesekin, utziko digula. Konstiente naiz, hitz egitea asko gustatzen zait. Eta gero, zen egizu esatea, nago superarro egin dugun lanataz. Ez da gutxiagorako. Oso harro nago juntatu izanaz, hor dauden artista guztiak, egin izanaz disko zeharo feminista, egitea disko bat ikusgarritasuna, plaza, aitortza eta protagonismoa ez daukala normalean plazan aitortza daukan gorputz horrek, baizik eta beste batek. Eta, nahiko gerturatu da nik egiten nahi nuen diskoari. Aizpak izeneko atal badago hemen, eta bertan agertzen dira bide lagun izan dituzunak. Aipatzen ari zaren aizpatasun horri erreferentzia. Ez da egiten hemen duo jad ikus daiteke Garazi Uren, Leire Letu, Lore Argarate, edo Anera Baka, edo jende asko. Bertan, hauek topatzeko azokan baduzue liburu eskuragai, edo kuaderno hola dituko diogu, eta pentsa zein puntutan aio den sugerentea, eta hemen pixkat saldu egingo dugu, azokan ere saldu egin behar da, lehenengo horre iriki eta... Azokara saltzera bat. Hori, ez esaten izunak gezurretan ari. Gero ben porrak itegia eta hori dena. Hombre, pasilloan porrak iten dira, ez moduz, ondo. Gaur egun flojoa gaur, bai. Sekulako ansiedade ematen ditor. Irizena momentuan, estanda ja, eta estanda ja ordainduta dago, ze momentutan gertatzen den hori izaten da porra bat. Kuadernoa ireki eta jartzen du, proiektu hau Ines Osinagarena da. Eta gero jartzen du, kuaderno hau erena da, hor norberak bere izena jartzeko, edo nahi duena egiteko. Galduz gero mesedez bueltatu elbide honetara. Eta nire hori bururatu zait, bidaia bera hor txasten dela, ez? Norberak aukeratzen du, nora bidali barden liburu hau, norbere etxera, edo leku magiko horitako batera. Nora ikusten duke bueltatu galduz gero. Hori da. Kuadernoak hori bera dauka, eta
Eta oso gomendagarria da, lasai dastatuko dugu guk gure laborategian, baina benetan gozoa da, kafe bat eta amaika kafe. Gomatxo eta guzti. Gomatxo eta guzti. Zoragarria da. Zuk erabiltzen dituzun kuadernoek ere gomatxo hori izaten dute? Ezinbestean. Bai, Badago, idazten duenak baditu bere kuaderno kutxunak, ez? Bai, moleskine beltzak. Moleskine beltza, moleskine naranja, moleskine guztiek dira, ez? Moleskine beltza, hori moleskine beltz bati egiten dio. Bai. Gero horregon ginen ertzak borobilduko genituen, moleskinetan bezala, refe totala, moleskine bat. Nahi genuen, sponsorren bat edo ekartzen zizkuten, ez da 50 libreta edo analakoa. Ez baitira baten merkeak. Baina gero erabaki genuen, laidaren erabakia izan zen, eta super erabaki hona iruditzen zait. Diseinuarekin eta argazkien disposizioarekin, eta erabaki zuen azkeneko momentuan laidak ez ditugu borobilduko. Eta super erabaki guaia dela iruditzen zait. Argazkiak ez dira ni ohituta nagoen argazki horiek, ez dira, duela 10 urte ez nintzen ausartuko horrelako argazkiak, horrelako argazkiekin agertzera. Hor dago baita ere edertasunaren beste alderdi bat agertzearena, ezta? Eta zaurgarritasunarena, eta hor agertzea adoretsu, indartsu, eta ez? Gure momenturik aulenetan, eta hor ikustea edernik lortu dut, eta hori egon da oso guai, laidak esan zidan, bialuzi danian lehenbiziko maketaren bersioa, esan zidan, saiatu zaitez irakurtzen, berak egin du edizio literario baita ere testuena, eta bialuzi danian lehenko proposamena, esan zidan, saiatu zaitez irakurtzen, zuk idatzi espaldin bat zendu bezala. Eta super zaila da, oso zaila da, bai, klaro, zure sorkuntzarekin dugu implikazio emozionala totala da, horrekin desbinkulatzea, eta bueno, ez dakit guztiz, baina, xoxe lortu nuen. Eta asko gustatu zitzaidan ikusi nuen, bai laidaren entresaka hortatik, eta laidak ekartzen zituen hitzekin, eta Ikerren begiradari esker, ikusten nintzen ni nire momenturik naufragiorik sakonenetan, eta ikusten nauen ere burua, eta ikusten nintzen ni zauritu eta orain galdu hori, baina ikusten nintzen eder. Eta iruditzen zait hori dela artea, ez? Eta bai, hori bi artista hauek egin dute. Egon da oso guai, konpartitza. Ez da erraza izan, inorketzigun esan, erraza izango zenik. Bai, orain ja pasatzen ari zait, baina dora hilabete nengoen etxean esaten, azkena, ez dago disko gehiago, baina, disko oro esaten dut hori. Eta orain esaten izan, agian beste txun bat. Agian beste txun bat. Hombre. Aizuk, bat edo horrelaz. gaurko kontzertuari buruz abiatu dugu entrevista hau, eta horren inguruan galdetu behar dizugu. Nik ezin izan du hasieratik iritsi, ilara handia zegoen, 1000 gauza egiteko. Zorri buruz ere hitz egiten da azokan asko, ilarak. Bai. Ilarana da nork dauka hundiagoa. Benetan. Ia visualizatu liteketa. Bai, benetan, sartzen gara jolas batean oso perversoa dena. Eta gabiltza jolasten handiak izatera, baina txikia garenean, eta ondoan, hau gertatzen da, beti, zu pixkate gora joateko beste norbait zapalu behar zunean, oso estatarra da, eta, ordan hilarena bada zerbait, nik onduratu naiz, dauzkadala hemen, aurreko Durangotako ajeak akumulatuta, hemen Zilborraren eta Bihotzearen artean, benetan. Torrez izkit horrelako flashback batzuk, eta Durango, eta gaur hitz egin dut horrela sortzaile batekin baino gehiagorekin, eta ez naiz bakarra Durangoko azoka baten ostean bukatu dena ospitalian ansiedade batekin. Orduan, ikusi beharko genuke bai esposizio maila hau hain egun gutxitan eta halako modu basatian, eta hain modu ez dakit gezurra den, ez da gezurra, benetan egia da hemen gertatzen dena da, egia da, benetazkoa da, baina hau ez da gure realidadea. Gure realidadea ez da hilarak egiten dituztela gure lanaren bila joateko. Ordan, horrek sortzen dizkineri kontrasan handiak, baina, bai, jendez lepo bete da areta, bai. Neri ere esan didate hilarak zeudela sortzeko. Hau guztia, nire burua zuritzeko, behandu iritsi nahi zinez, barkatu, hilara zegoen, egia da. Ez que bukatzen da, hori da, azkeneko urteetan
zuzeneko kontzertuetan soldautaren kultura bezala, Wow. ez? Eta Hori da lehen aipatu ez, meloia hau irikiko dugu orain, gaur orain ez, baina irikitzeko modukoa da, ez? eta iruditzen zait oso perversoa, oso irabazlearen hortik performatuz, eta irabaztea zer den, ez? Exitoaren ez dakit alde batetik, ez? Bueno, kontu da, iritsi nahi zenean, kontraesana. azken kantuetan zinen, Aha, eta bai. horrelako batean esan duzu, 2 minutu geratzen dira, kantatu nahi nizuen Miren Amurizak eta ukelele batik bizitza nola salbatu zidaten, baina zingo dute egin. Baina zuri kontatuz nizun. Guri kontatu zen igun, baina entzulei ez orondoan ikusle ziren batzuei esan diet, ezagunak nituen, nahi zen Bai. flipatu izan. Gero irratian Ines egoteko esperantza daukat, eta galdetuko digu, orduan entzungo dugu. Hau konta daiteke labur edo audio bialuko digu aurreko entrevistarena. Labur, nik ez du prometitzen, baina saiatuko naiz. Bueno, hor lokatza artean nengoen batean, nire naufragioan eta guzti hori. Hori momentu hori, lehenbiziko erdi ondoa izan zen. Baina, bueno, hori da bebai beste zerbait, ez da lan bat maternidadari buruzari dena, baizik eta da lan bat doluari gorazarre egiten diona, eta heriotzari, galtzeari, galerari, eta gauzak zuk espero bezala ateratzen ez dire momentu horiei leku egiten diela. Ze badira prozesuak guztiz isilian eta klandestinitatean bizi ditugunak, horraiti bertagaitik, ez? Bizi dugulako momentu bat exitoa irabaztea zer den, ez? Eta bueno, esan dugu motx. Bale, bueno, holako gau batean, hankak belauneraino lokatzetan, gau batean Miren Amurizak berrian idazten zuen ordan, iritzi zuta bat egunero, eta beste emakume bati entzun izan nizion kopla batzuk itzuli zituen euskarara. Eta hemen Lorea Agirre ekarriko dute, bera ipu bat ekarriko du, Loreari entzun genion, irakurri genion, nola itzultzea ez dela bakarrik, hizkuntza aldatzea, badela gure munduari begiratzeko moduarekin begiratzea hori. Alegia, Tonutxiren aurren iria euskarara itzultzea ez da bakarrik, Tonutxiren hitzak euskaraz irakurri izatea, baizik eta Tonutxik dioen hori gure munduan nola ikusten dugun, ez? Eta hemendik nola begiratzen diogun horri. Orduan, Mirenek itzuli zituen, Mercedes Sousa kantatzen dituen kopla batzuk, bertso batzuk, eta ni momentu hortan ezin nuen soinuri jo, ez nuen trikitixari jo, fisikoki ezin nuen trikitixa jantzi, eta ezin nuen musika guztiz itzalita zegoen nire barruan, nire kantatzeak min ematen zidan, bizitzeak min ematen zidan, eta despistatu naiz, kantatzeak min ematen zidan, bizitzeak min ematen zidan, eske gertatzen da batzutan bizitzak min ematen dau. Bizitza zoragarria da, baina batzutan bizitzak min ematen dau. Eta, alako batean, nik neukan ukelele bat, oparitu zidan lagun batek, ez nekien ukelelea jotzen, barre egin izan diot ukeleleari, gitarra mutilatu bat bezala, eta gauza horrek, eta bestea, orain ikusten dut, zoragarria da ukelelea, mesedez, daztu gitarrak eta hartu ukelelea. Osea, frustrazio nivel 0, merkea, txikia eta superdibertidoa. Kasi trikitixa bezala. Eta oso bai. Eske trikitixa gaitik esaten dute, bai, ez? Badera instrumentu... Soinu mutilatu badela, ez? Bueno, agian badaukat horrelako instrumentu mutilatuekiko zaletasun bat. Bueno, ukelele bat, ez nakiela jotzen eta lagun horrek esan zidan, ez daukazu zertan ondo jo. Eta hori zen zangako etaiko bat. Ze ohitutan dengoen jotzera trikitixa oso azkar, oso ondo, gero bat hobeto, gero bat azkarrago, gero eta pieza zailagoak eta gero eta erronka handiagoak eta gero eta bueno, momentu hortan manion nire buruari baimena jotzeko mediokre. Eta horra hasi nintzen, YouTubeko tutorialak gaut txikitan zabor eta zabor artean jo ukelela ikasten jo lehenbiziko leziotik. Eta hor, lau akordik hasi nituen, eta orduan iritsi zen Mirenen ez zutabe hori, motz esan didazu, badakit nigon. Eta nik ez nekien zer gertatzen zitzaidan, nik nengoen ondo, nengoen aserre munduarekin, nire buruarekin, ingurukoekin, ez nekien ondo, maite ninduenak esaten zidan, baina animatu zaitez, Juan, egin kirola, ezin da izabeti jaike. Jo soinua, kantatu, ezin nuen. Eta, bueno, momentu hortan irakurri nituen Mirenen hitz hauek eta izan zen joder, hauxe da pasatzen jaten da niri. Eta momentu hortan, Miren irakurtzea eta hitz horrek irakurtzea eta Mirenek hitzak jartzea ni neroni, niri gertatzen zitzaidan horri hitzak jartzeko gai ez nintzenean, sentitu ninduen
ez hain bakarrik bizitzan, eta iruditzen zait, bueno, nik uste dut benetan gauza txikiek salbatzen digutela bizitza etengabe. Bizitza ez digutela behin salbatzen. Bizitza elkarri salbatzen diogu bizitza behin eta berriz da hori da la jokatzea, ez? Eta momentu hortan horretik eta hartu nuen ukelelea eta dringi. Osa paudio bat bialdu nion Mireni. Dringi. Eta esan nion Miren, eskerrik asko. Gaur bizitza salbatu didazu. Eta hori da. Eta gero konstienten naiz baita ere, asko gustatu zitzaidan publikoki lehenbizikoz jotzea kantu hau, ze banekien nik ordura arte performatu nuen iruditegi horren guztiz kontrakoa zela, ukelele bat hartzea, dringi. Eta, bueno, egun batean estrenatu nuen, Mireni baninduan horlako egonaldi batzutara, gazte batzuekin, konpartitzera baninduan itzaldi musikatu bat ematera, eta Mireni esan nion, aizan, igual gaur estrenatuko ditugu. Eta eso está Mirenek, dale. Eta hementxe. Pila bat jendek eskatu duzta gero grabatzea hori, eta ez nuken asmoa grabatzeko, baina pasan apirilean 40 urte beten dituen, eta esan dago, venga, 40 urte betetzen duten egunean. Autoparia. Bai, askatu ingo dut. Bueno, autoparia eta gainontzeko entzako. Eta etzan izan erreza, ze musika, lizentziatuta dago Warnerrekin, ze Julio Numausen dena da, eta ordan Warner Espainiak ez zigun ematen baimenik argitaratzeko, eta, bueno, nola ez, azkenean topatu genuen Julioren emaila, idatzi genuen email horri, hola Julio, mira, yo te explico, soy Inés Osina, soy una música de Euskal Herria. Apa! Te mando nuestra versión, eta handik bi egunetara inork zuen espero, erantzun zigun Julio, eta esan zigun asko gustatu zaiola bertsioa, eta argitaratzeko. Aizu Inez, bai, agurtu egin martzaitu gupen askorekin, kafe bat zor dizugu, eta nola kafe hori zor dizugun, gonbita botako dizugu, animatuko zinateken gure laborategira ukelele hori hartuta tortze baina, iz? Bale, oso ondo. Zestakit esan dizuen, baina mundua ez da Durangon bukatzen, ados? Ados. Horregatik ezingo diguzu ez esan orduan. Bai, oso, musua joan naiz. Inez Osinaga gorazu, mila esker gurera horbiltzeagatik, eta hartuko dugu kafetxo hori ukelele eta guzti. Bale, zaindu. Izan ondo. Eta den aldatzen da amaitu den bezala guk aurrera egingo dugu, gonbidatu gehiago agurtzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Itxitut begiak, ta irentxi dut malkoa. Itxitut begiak, ta ez esan, inora ez banoan. Ez dakit zenbagarren kafe hartuko duen Fito Rodriguez idazleak gurekin, argi daukat bigarrena hartu zuela aspaldi.
Baina aurrekoetan beste idazle edo pentsalari batzuetaz hitz egitera etorri izan da gure estudiora, eta gaur beste hitzaki bat topatu dugu, bere azken liburua. Enararen esanak idatzi du Fito Rodriguezek. Saiakera poetikoa jartzen du azalean, baina munduaren akaberaren doluari aurre egiteko gidaliburua dela iruditu zaigu guri. 4 zatitan banatuta dago liburua eta nola ez, Enarak izan da protagonistak abia da, abia puntua. Enararen abia, Jaltatik gertu dagoen gaztelua epaingarria. Guk gure Durangoko kabira gonbidatu dugu Fito liburuaz hitz egitera eta hementxe dago txintxo gure ondoan. Arratsaldeon, Fito? Kaixo berdin, txintxo eta goxo. Txintxo eta goxo. Lehenengo galdera, mundua akabatu da? Bukatu daia? Gure mundua bai. Gure mundua Enarak ez du hitz egiten, baina ez etortzearekin batera ari da adierazten ziklo bat bukatu dela, eta da antropozentro edo gizakiaren mundua, gizakiaren inguruan eraikitako bizitza. Iraungo duna, izango da, orain arte bezala, bizia. Orduan, bizia da funtzean abia puntua, kabia, eta iraungo duena. Eta pentsamendu horrek lasaitzen zaitu zu, Fito? Esan nahi dut, aurrekoan lagun batek esaten zidan, berak irakurri zuela ez, nunbait zientzialari bati entzuntziola, jazta munduari 200 urte geratzen zaizkiola, edo guk ulertzen dugun munduari 200 urte geratzen zaizkiola, eta pentsamendu horrek lasaitu egiten zuela. Ja, bai, gauzak gaizki daude, baina 200 urte besterik ez dira falta. Hori izan daiteke pentsamendu lasaigarri bat? Nik ez dakit lasaigarri izango ote den, baina nik pentsatzeko aldarrikatzen dut saiakera poetiko honetan beste hizkuntza bat oinarrituta metaforetan gehien batean. Ez pensamendu silogistikoa, pensamendu literario metaforikoa. Eta metafora gisa hartzen dut adibidez Jingo Biloba. Jingo Biloba azaltzen da batipate azken horrietan. Horren berri eman zidan bere garaian Gladys del Estalek, aspaldiko lagunak, eta hil aurretik. Eta hori erakusten zuen egiako parkean, ez? Jingo Biloba da fosil bizi bat. Jingo Biloba zegoen bizirik dinosarioen garaietan. Eta Hiroshiman bomba bota zutenean Jingo Biloba hor zeuden eta jendea eta animaliak eta dena hil zenean Jingo Biloba hor zegoen eta ark iraun egin zuen, ez? Esaten dute hori dela aukera izan duelako nolabaiteko simbiosi bat sortzeko. Alegia, landare simbiotikoa dela. Simbiotiko aurreko denboretatik datorkion alga batekin bat egiten duelako. Orduan horrek aukera eman dio garbitzeko eta segitzeko, ez? Bere hartan, eta orain garai honetan ikuste ditugu abanikoen moduko hosto hori hoiek, ederroiek, nunai, eta fosil bizia da. Bizitzaren mota berriak aurkituko ditugu hemendikan aurrera, eta horrek lasaitzen da. Hartu ditugu esaldi batzuk, eta esaldi hori buruzko galdera batzuk egingo dizkizu gorrela pixkat disekzionatuz. Azterketa eta guzti, bai. Adibidez, idazketaz adieraztea, zerbaiten alde edo zerbait azaltzeko baino norbaiten aurka egiten da beti. Nahi eta nahi ez, zeren aurka idatzitako liburua da, Enararen esanak? Nik uste dut gure mundua eraikia dagola ilustrazioen gainetik, modernitatearen gainean, eta moderniak aspalditikan berea gehintzun, eta modernitatearekin batera ilustrazioa, eta ilustrazioekin ikasi gendun iraultza mota, iraultza burgesa eta beste irautzak. Azkenean, iraultza sovieten iraultza izan zen ilustrazioaren beste mota bat, ez? Orduan, horrek ekarri zuen, orain daukagun mundu hau, arrazoian oinarrituta, nun zientzia bera ere arrazoia besterik ez da.
Eta, bueno, hori ikusi izan dugu, pandemia garaian adibidez, arrazoiarekin eta ikerketa sasi zientifiko horiekin soilik ezin degula bizi. Ez, behar ditugula beste motatako hurbilpenak. Ze gertatzen da, horrekin batera sortu dela sekulako zentsura. Alegia, oain hitz egiten da tierraplanistak, hitz egiten da negazionistak, leheno hitz egiten zen terroristak, ez dakiz ere, eta nolabait deskalifikatzeko eztabaida bera, ez? Baina funtzean daukaguna da pentsamendu ezberdinen ukazioa, ez? Nik uste dut pentsamenduaren historia eta zientziaren historia eta filosofia ezagutzen duen edonork badakila zientzia mota ezberdinak badaudela eta diskurso zientifiko ezberdinak daudela, ez? Orduan, gurean gaien dudana izan da lehian oinarritutakoa eta horrekin batera gizartean horri deitzen diogu liberalismoa, ez? Alegia, usten da, merkatu izeneko jangoiko batek dena regulatu edo arautu egiten dula bere hartan, ez? Nik ez dut hori horla uste, pentsatzen dut alderantziz, lehian izan beharrean oinarria elkarren arteko kolaborazioan daukagula bidea. Eta sinbiosiak ematen digu, adibidez, Darwin bera ulertu ahal izateko bide bat, adibidez, Lynn Margulis biologoak aldarrikatu izan duena, eta bueno, horrek ez du esan nahi anti-evoluzionista naizenik edo Darwinen kontra nabilenik, alderantziz. Darwin ezagutu, landu eta ulertu ondoren, beste motako pentsamendu evolutiboak ere egon daitezkela pentsatzen dut. Eta hildo horretatik hori da landu egin beharrekoa. Alegia, gogamena ireki eta ez zentsurarekin pentsamenduak ukatu. Goiuri, esan du Fitok azterketa jarri ote genion, baina konturatu gara irakasleari azterketa zintzaiola egin, ez da? Baina saiatu egingo gara, Saiatu egingo gara lata guztiz ere, bai. Bota bigarren galdera. Benga, hurrengoa. Idazketa zaidirazteak irakurle saiatuen premia du. Idazlearen kontrario dena. Ura gabe, idaztea zentzuga bekeria litzateke. Erabateko bakardadean testu esanguratsuenak ekoitzi arren. Norentzako idatzi duzu liburu hau, bazenuen buruan idazle motaren bat? Ez da, leheno esan dugu zeren kontra, nonbait zentsuraren kontra idazten da, eta beste ukazioen kontra, baina honetan, adibidez, ni Irulegiko eskua atera dela eta gogoan dakat etxean, leheno bulegoan, unibertsitatean eta oain etxean, banuen, oain ez dut aurkitzen, liburu bat, Erro zan autorea, notario bat Naparra, egon zala Sori aldean, eta 1880 pikon, 20. mendeen hasieran, egin zituen lehenengo alfabeto iberoren transkripzioak. Eta irakurtzen zituen euskeraz. Alegia, transkripzioa egin ondoren, ibero omen zena, euskera zan, baina iberieraz idatzita. Ez dut aurkitzen liburua. Ara? Etorri zitzaidan behin, beste gauza bazan, baina halako periodista aleman bat, eta erakutsi nion liburua, interesgarria, egon ginen izketan, eta liburu honek asko balio dut, esan zidan kontuz, esan asko balio du liburu honek, eta ez dut aurkitzen, baina horrek ez du esan nahi, liburua nire baitan ez da honik. Orduan, zeinen kontra, zeinen alde idazten dugun. Nire baitan dauden guzti hoiekin ari naiz eta guzti haien kontra. Ni segurezki ez naiz bate originala izango. Eta esaten dudana hemen, Lynn Margulisek edo Jorge nola da Madrilen filosofia irakasten duen poetak Rickman, edo beste halako gauzak idatzi dituzte. Haiek denak nire azten naiz zearekin, Julio Cortázarren raiolaren. Haiek denak nire baitan daude. Ez dakit nun daude, nire Erroren liburua bezala, ez dut aurkitzen, zoritzarrez, baina zorionez nire baitan daude.
Zegona hori, Bai, azterketa berari zaigu jartzen du. Baina, grabatzen ari gara, lasai zuzenean ari gara zuekin, naiz irratian zarete bigarren kafean, baina gero hau entzungai izango duzue, eta bigarren irakurketa, bigarren entzunaldi bat egin behar baduzue, hortxe izango dugu plataformetan, Liburuak osorik atentzioa eman dit, baina esaldi batek bereziki. Ez du balio liburuarekiko abegikortasunak, testuekiko atxikimenduak kulturaren kultuan txertatuak badaude. Durangoko azoka bada kulturaren lurraldea. Bira, horre nengola aurkitu dut Joseba Tapiak eta esan dit, zenba paper, dena paper. Eta ze gertatzen da, Joseba Tapia da persona bat adibidez musikan, nik ez dakit konservatorion zen olako ikasketak izango ditun, baina seguro nago, badakidalako, konservatorioan ibilitakoei klase ematen dizkie, bera konservatoriotikan gehiegi pasagabe. Eta hori da, alegia, kultura behar dugu, baina kultura gu gera. Agrikultura eta vitikultura eta guk zaindu, landu, landatu eta landakon gauden hortan. Joseba Tapia aipatu duzu, da musika etorri zait niri burura, ze liburuan aipatzen duzu, idaztea maite duena da idazlea, naiz eta idazteko ez geniorik ez duen eta behar adinako trebeziarik ez izan. Egongo da honen aurka dagoen idazleirik, ez da? Esaldi honen aurka? Bai, nik uste jendeak adibidez pentsatzen du idazle bada oso errez idazten duena, ez? Eta nik uste kontrakoa dala. Idazleari asko kostatzen zaio idaztea, hori ez dut nik asmatu, nik uste Thomas Mannek esaten zula, ez? Mendi magikoa idatzi zuenean Suizan, bere burutazio guztiak atera nahian hor zegoelako erdi gaixo eta ospitaletik atera gabe eta hola, eta bueltaka bere buruarekin esaten zuen, idazten zula asko kostatzen zitzaiolako behar zuena, behar bezala esan ahal izatea, ez? Eta hori da, idazleari zaio bestei baino gutxigo idaztea, segurezki kostatuko zaio askoz gehiago. Hau beste arteetan gertatzen da? Musikaria da musika maite duena naiz eta trebeziarik ez izan? A ber, ezberdina da txaranga bat, trikitrisa bat, sinfonia bat, roka edo punka. Punkarekin egin dezakezu bi akordekin, eta jaza berriz, kendu behar dituzu trasteak gitarran, zeren azkenean dena da preziosismoa edo hola, ez? Orduan, zer egin nahi duzun? Horren arabera dijoa, behar dituzun bitartekoak eta behar dituzun abileziak, ez? Liburua zari gara eta liburuaren azalean hemen dago enararen abia, ilustrazio batean, gaztelu apaingarria dela. Gaztelu apaingarri horri azpimarratzekoa da, eta hori irakurri dudanean, ez dakit oso ondo zeinek esan zuen, baina uste dut Joan Margarit, poeta kataluniarra izan zela, berak esatezuela poesia dela apaingarri bat, beharrezkoa den apaingarri bat, baina apaingarria dela, eta hor lotura hori asko gustatu zait. Zergatik abi hau, zergatik leku hau, zergatik gaztelu hau? Enararen esana dako funtsezkoa da abia puntua eta kabia da enararena. A ber, nik irakurtzen baldin baditut izenak, enararen kabia, esaten dugu gurean. Eta errusieraz izango litzake ahoskatuta gutxi gora bera lastozkino gezno. Tartaeraz izan ziteken karilagak jubasi. Eta ukrainieraz izango litzake lastivnetxin izno. Orduan, denak idazten dira alfabeto berberarekin. Alegia, denak idazten dira zirilikos, ez? Baina ahoskatzen da modu ezberdinez. Eta segun nork esaten du, baina zeintzuk dira hauek? Errusiarrak, ukrainiarrak
eta tartaroak. Alegia, hor bizi izan direnak. Eta denek esaten dute toki hori beraiena dela. Eta bakoitzak ematen dio izen bat. Esan nahi dut, hizkuntzan ere badagola nolabait findu beharrik eta bakoitzak bere impronta eman beharrik. Ez dute berdin esaten, alfabeto berdina erabilita ere. Eta hortikan abiatu nahi nun. Hola esateko itsasbeltza ez da itsasila, baina laizter ura izan daiteke. Enararen kabia munduaren hilobila bihur liteke. Jalta ez baita inoiz gehiago izan zena. Gure mundu garaikide honen abiadaren isla bada. Nik horrela bukatuko nuke, Nik ere horrela bukatuko nuke. Fitoren hitzetan. Baina batez ere ordua ere bukatzen hasteko badugulako, pentsa nola diren gauzak. Eta munduen akabera badator, orduan laizter bukatu behar dugu. Bueno, eta ez da mundu akabatuko den gauza bakarra, ze Fito agurtu bezain pronto estrenatuko dugu Labankada, Durangoko azokarako espreski, etxe honek, Naiz Irratiak, Bigarren Kafeak, Uxu Errazkin eta Nerea Loiolarekin elkarlanean sortutako podcasta. Hau fikzio bada, inor ez dadila ikaratu, baina podcast hasi bezain pronto jakingo duzue norbait hilik agertu dela Durangoko azokan. Eta batzutan errealitateak fikzioari aurre egiten dionez, kontu zibili bada ez bada. Fikzio edo frikzio? Frikzio dezente bai. Frikzioa... Frikiena, ez? Ez frikzioa estarrian garagardoarekin ondoren. Ospakizunetarako. Fito Rodríguez, gaur ez izugu kardurik atera, ez da kaferik ere, beraz, gure etxean hitzordu berriak egingo ditugu eta gogoan izango dugu kardua behar duela Fitok. Karduratzeko, pixko. Karburatzeko, bai. Estimatuta, nahi dezuten arte. Eskerrik asko Fito Rodríguez agurtu eta gu bagoaz aurrera. Pentsa nola diren gauzak hain interesgarriari da joaten saioa, minutu estrakoak eskatu ditugula eta lortu ere bai, lasai gauzak behar bezala agurtu eta azken minuto betan gure podcasta entzun dezazuen Labankada oraintxe emitituko dugu. Oiana Maritorena, zuk parte hartu duzu podcast honetan? Baina gutxi. Baina ez dakizu ezer. Badakizun hori hiltzen den, ez esan? Bai... Uste dut hori nao. Urduritasunak ugari, baina guk agur esan behar dizugu Durangotik, gure podcastaren lehen atalarekin Labankada. Esan da bezala, kontuz ibili, inork ez baitaki, ze momentutan gerta dakizuken zerbait hemen Durangoko azokan. Oiana Maritorenagen bedatorren ostegun erarte agortu zaitugu, Goiuri Zeizarandia, gaur txintxoago, atzo gauen kontatu diate, zai zertan ibili zinela. Bihar arte eta zuri entzule plazer baduzu, bihar Naiz Irratia hementxe izango da Durangoko azokan goizean 10:00 12:00 Iker Gurrutxaga eta Garazi Castaño lankideekin aria da kultura, musika, literatura, hausnarketak, solasaldiak, oso interesgarriak gainera, gaurkoen bidetik, eta arratsaldeko 4:00 6:00 gu hementxe izango gara, Bigarren Kafean zuekin, hainbat protagonista biltzeko, Einaute Lorritarekin abiatuko dugu saioa, fantasiari buruz aritzeko, baina horren aurretik, gaur fantasia zuentzat prestatu duguna, bihar bigarren atala izango du Labankadak, eta igandera bitartean joango zarete deskubritzen zer gertatzen den Durangoko estanden atzean. Izan ondo, eta esandakoa, bihar hementxe izango gara, gozatu Labankadarekin. Egun onda izola guztioi, Euskal Herriak atsegabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin. Joan zaitez temendik, Ez ditut kuskuseroak nahi. Aire. Izenik ez, baina... nik ez dizuet hau eman ados. Euskal literatura iluna zela esan zuena, etxe bilen oker. Baina zuz zerra izara esaten. Ez jarri horpegi hori eta ez hasi zure galdera zoroekin, nien auzu limurtuko. Ez da ideia ona movida honetan sartzea, benetan ari naiz naia. Begira, ez dakit zera den gertatzen, baina arriskutsua dirudi. Kontu zibili. Labankada.
Egun onda izola guztioi, Euskal Herriak atsekabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin, inorketzuen alakorik espero, film nordiko gordinenetan nola, Arkaitzkan idazle ospetsua estan batean hilik agertu zela zabaldu da sare sozialetan eta baita hainbat komunikabidetan ere. Momentuz ez daukagu ustezko hilketaren inguruko informazio ofizialik iritsiala emisioeten eta jakinaraziko dizuegu. Bitartean, azokak bere ohiko formatu... Datu gehiagorik ez daukatela, nola ba? Jodera, zen movida. Euskal literatura iluna zela esan zuena, etze bilen oker. Naia ez dut uste prometan ibiltzeko momentua denik. Egia da, barkatu. Ostia, baina oso fuertea da, Burutik jota egon behar duzu Arkaitzkan hiltzeko. Ezin zuen beste idazle bat aukeratu? Naia, ez esan horrelakorik. Bueno, nahi. Badakizu Arkaitz nire favoritoa dela. Zela. Dela, ez? Hilda badago ere nire idazle favoritoa izaten jarrituko du. Zentratu baitezen. Norote da hiltzaia? Eta ze xola du horrek horren? Dena, xola du. Norden jakin beharra dut. Hori egitera bultzatu zuten arrazoia ulertzeko. Arkaitzka, no, joder, benetan. Kristum tipoa da eta. Bueno, zen. Ez dut usteen beste jakingo dugunik. Poliziak esango du hiltzaia norden asko jota harrapatzen badute, baina zergatik hilduten ez dut uste. Ba, orduan guk ikertuko dugu. Bai. Egon, benetan ari zara? Noski, benetan ari naizela. Eta buah, ari zait okurritzen, ideia puska bat, hola, derrepentean. Bai, hori da. Podcast bat egingo dugu kasuaren gure jarraipenarekin. Benetan diozu zure idazle kutxunaren erailketa aprobetxatuko duzula, betidanik amestu izan duzun podcast txoro hori abian jartzeko, eske flipatzen ari naiz. Bai, ez ba? Ikerketa sekretu bat jarriko dugu martxan. Podcastak idazteko autolaguntza artikulu guztiek diote, benetan interesatzen zaizun zerbaiti buruzkoa egin behar duzula. Nabaritu egiten dela bestela entusiasmo falta. Banien hau bat ere entusiasmatzen gai honek, eta gainera, hau legala da. Bueno, ikerketa klandestino honekin ez dugu ofiziala oztopatuko lasai. Zer egingo luke Miss Marplek gure kasuan? Nordan Marple. Joder, benetan unai? Nire zerrenda beltzean sartuko zaitut zuzenean. Bueno, berdin dio, ez gara Marple, baina Agatha Christieren liburuak irakurri ditugu. A toda hostia joan beharra daukagu kontuz gidatu, mesedez? Ai, relajatu! Nik ez dakite zer novela beltzez, badakizu ez zaidala literatura batere gustatzen. Eta gainera, hau ez da novela bat. Ez dudan sekula ulertuko da, zergatik ematen duzun izena azokan voluntario moduan lan egiteko? Ba, erreza da ulertzen, parrandarengatik. Denok ematen duzuelako izena hemen, eta bestela nik olgatuta gelditzen naizelako abenduko zubi guztian Iruñan. Eta erraz ligatzen delako hemen. Denek uste dute euretako bat zarela, eta filtroa errazago pasatzen dut. Ze filtro pasako duzuzuk ez dakizu eta novela beltzak eta poliziakoak desberdintzen. Nire partner in crime izan nahi baduzu, hasi espabilatzen ja. Naia, orain benetan, gauza hau serioa da. Arkaitzkan hil dutela, joder! Bai, noski gauza serioa dela. Eta horregatik uste dut zerbait egin behar dugula. Euskal literaturak behar gaitu. Pasa gura, mesedez. Zurekin alperrik da. Tori. A ber, oso susmagarria dau guztia. Hori ezin ditatzu bukatu. Zergatik orain. Hain justu bere azken liburua aurkeztu behar duenean. Eta Durangon bertan, hori egiten zait deigarriena. Hiltzaileak urte osoa izan du buruan zeukana gauzatzeko, ze hau, aurrez pentsatuta dago, fijo. Baina Durangoko azoka aukeratu du. Zergatik. Kontuz. Zerbait komunikatu nahi du horrekin, unai. Eta gainera labana erabili du. Bueno, hori ez dakigu seguro. Sare sozial guztietan labankadak aipatu dituzte. Fijo egia dela, fijo. Zergatik labana? Zergatik ez pozoia, adibidez? Ez dakit? Ez dakit zenbat labankada jaso dituen, baina hau ez da hilketa soil bat. Zuk ez diozu mendeku usainik hartzen? Ez jarri horpegi hori eta ez hasi zure galdera zoroekin. Nien hauzu limurtuko. Ez da ideia ona mobida honetan sartzea, benetan ari naiz naia. Baita ni ere? Zuk gaur egun labankada zilko zenuken norbait? Bitxia dela onartu behar didazu, nahi? Norbait alik eta modu nabarmenean hiltzen duzunean, jendeak egiteko gai zarena ikus dezan nahi duzu. Zerbait demostratu ez? Eta are gehiago Durangoko azokan bertan egiten baduzu, arreta bila zabiltza. Hiltzaileak jakin bazekien honek gure panorama literario guztia astinduko zuela. Hori bilatzen zuen eta bilatzen bazuen behintzat Kasuan sartuta zaude eta orain ez dago atzera hueltarik. Gorrotu zaitut batzuetan. Eta damutu egingo gara. Kontuz, ezikutu hori. Egon naia zer da hori? Orain arte hitz egin dugun guztia grabatu duzu? Noski, esan dizut podcast bat izango zela. Venga, segizketan ederkiari zinen eta. Uste nuena baino kerrago zaude. En fin, azkenean beti egiten duguzuk nahi duzuna. Esan,
Zein da eman beharreko lehen pauso? Ara gure detektibe. Kontuz, irtera bartu behar duzu. Bai, badakit, nik ere entzun dut. Bale. Bueno, a ber, broma gutxi, bururatu zaizu nondik hasi? Egin behar dugun lehenengo gauza, hilketa estena ikustea da. Ez digute pasatzen utziko, nahi. Uste duzu azokak normal irekiko dituela bere ateak gaur? Bueno, sartzea ez da arazo izango. Topatuko dugu modua. Pistaren bat aurkitzen badugu... Baina naia, poliziak estena aztertu badu, ze froga aurkituko dugu gukor. Dena garbituko zuten dagoeneko. Alere hurbildu egingo gara unai. Eta ondoren, gertatutakoaren lekukoak bilatuko ditugu. Ziur, norbaitek zerbait susmagarria ikusi duela. Bai, eta seguru zurekin hitz egin nahiko dutela. Zergatik ez. Galdera egokiak egiten bai... Wow, itxein momentu bat. Ostia. Kontuz gidatzen, baina begirazte WhatsApp idalian lagun batek irakurri hau. Arkaitz Kano ikusi dutela kafetegi batean. Baizera, zenbat gustatzen zaigun umore beltza euskaldu nahi. Ez da broma, Nire WhatsAppeko taldeetan berdina esaten ari dira denbora guztian. Begira, eta nire Durangoko lagun batek argazki bat bidali du, eta hauxe jarri du. Beitu, bere goizeko kafetxua hartzen tranquil gure Arkaitz. A ber. Zer gabiltza? Hilda dagoena ezin da mundu honetara itzuli ezinezkoa da. Igo irratiaren volumena. Itxoine, aipatu dute zerbait hor. Hilketaren inguruan badirudi saretan edatu dena, zurrumurrua besterik ez dela eta Arkaitz Kano bizirik dagoela. Entzun duzuena, Arkaitz Kano idazlearen heriotza zurrumurru faltsu bat izan da, fake bat alegia. Iturri ofizialek jakinarazi digute, idazlea ongi dagoela eta ez duela inolako erasorik jasan. Durangoko azokak ohiko orduan zabalduko ditu bere ateak, momentuz ez dugu datu gehiagorik. Antolatzaileek lasaitasuna eta normalitatea Bueno, listo, bukatu da, naia. Nola bukatu dela? Hemen zerbait arraroa gertatzen da, ez da posible. Zatik dizu parra, joder, nahi, ematen du izorratu egiten dizula Arkaitz bizirik egoteak, adi horrelekua dago aparkatzeko. Ez da hori, unai, nola ba. Kontua da, susmo txarra hartzen dio dela guztiari. Nola da posible hilda dagoen norbait batean bizirik egotea? Etzegoelako hilda? Ez. Hemen beste zerbait gertatzen da. Agatha Christie berpizteko moduko kasua da hau. Utzezazu Agatha hori pakean, eta zentratu gaitezen pixka batean. Egiazu kasu nahi, mesedez. Nire senak esaten dit... Zezen, zure klase partikularretako irakasle senak, edo zure asteburutako zerbitzari senak? Begira, listo. Zuk ez baduzu nahi bakarrik egingo dut. Ez daukat zurekin eztabaidatzeko batere asmorik. Lagunduko dizut, baina uste dut alperrikari garela, nire ustez promozio kontu bat besterik ez da izan. Trikimailu bat oso gorea, baina trikimailu bat azken finean. Ara, batean aditu bihurtu zara honetan. Baina ados, arrazoi duzu. Honek ez du zentzurik. Norka ireratuko luke Arkaitz Kano hildutenaren zurrumurrua? Zer lor daiteke horrekin? Salmentek gore egitea? Izan daiteke. Baina berria zabaldu eta oso denbora gutxira gezurtatu dute. Ulertuko nuke pare bat egun igaro izan balira. Jendeari denbora emateko, badakizu. Baina marketingagatik bakarrik neguko zirkua guztia montatu? Ez du zentzurik, arrazoi. Lehen esan duzu liburu orkesten bat zuela Arkaitzek gaur, ezta? Bai. Bagoaz. La Bankada. Korima Filmsek naiz irratiarentzat ekoitzitako podcasta. Gidoia, Nerea Loyola eta Uxu Errazkin. Ekoizpena, soinu diseinua eta edizioa Goiuri Ezeiza eta Inigo Asensio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Keep calm and bigarren kafea.